Bueno, egunon, eta ongi etorri guztioi. Ongi etorri Arkupera bertaratu zarien danoi, gaur egun ez da erresa ez da, bertaratzia leku guztietara. Espero dut ez danik egon inungo arazoik bertaratzeko. Eta ongi etorri baitxa streaming bidez jarraitzen zabitzion guztioi. UESI kolaborategiak eta Arizmendi ikastolak antolatutako jardunaldi honetan, hasi gureko gauke eskerrak emuten, izen eman dozuen guztioi, bai guraso, bai irakasle eta profesionalei, eta baitxa herritar guztioi. Izen ematia oso handixe izen da, bertaratu zarionoz gain, hemen Arkupen zauzionoz gain, etxetik etxetik ero streaming bidez, 200 bat lagun ari die jarraitzen jardunaldi hau, eta horrek adierazten duzku, kopuru horrek adierazten dau gaur egun gizartean orokorrian, pantailan gaiak daukon garrantzia eta sortzen dauen kezka, ezta? Eta, bueno, nik uste dut, danok, noiz baiten galdetutzoela geure buruai, pantailak kudeatzeko horretan, ez da, bai guraso ero ezitzaile moduan, kudeak eta horretan ondo gabitzen, ero zer gertatzen dan. Guk Arizmendi ikastolan, bai guraso eta irakasle askon aldetik, jaso daukezka hori, eta proposamena horti dator. Bai, gurasoen aldetik dator proposamena, jardunaldi honek antolatzeko orduan. Lehen aitxatutako galdera horrei erantzuteko, gaur hemen irekin mai honetan Amaia Arroyo Sagasta eta Raquel Gamito Gómez dauz. Amaia Mondragon Unibertsitateko UESiko irakaslia eta ikerlarixe da, eta UESI kolaborategiko arduraduna da, bera. Eta Raquel, EHUko irakasle eta ikerlarixe da, eta ikesi ikerketa taldeko kidea, baitxa, bai? Bueno, guretza plazera handi bada, zuek gaur gurekin egotia, eta beste barik nik hastie gureko gaukeia, bai? Amaiak gurekin batera, Arizmendi ikastolako kideekin batera antolatu dugu formakuntza, ero jardunaldi hitzaldi hau, eta berak azalduko da oportxo bat hitzaldi xan nundik norakuak, bale? Eskerrik asko. Entzuten da, oin bai, ez da? Osando. Bueno, egunon, eta eskerrik asko bai, hemen egoteatik, horretxean egoteagatik. Guretzat plazer bada, gero Rakelek bezkerak emango ditu, baina badira urte bastante gu honen bueltan gabitzela lanian, eta bueno, ardura handi sartzen dugun gaia da, amak be bagarelako, eta gaiak be, kezkatzen gaituelako. Eta orduan, prestatu dugu, gaurko saioa 6-10 adinari bideratuta dago, eta horrengo astean 0-6 adina landuko dugu, eta pixkat egitura antzekoa izango da. Lehenengo, sarreratxo hau, gu pixkat ezagutzeko gure profila eta ikusteko zer nolako plana daukogun. Gero Rakelek hartuko da hitza, Rakelen hitzaldi izango da bideratuta aurraren garapena eta pantailan eraginak apur bat lotzera, bai? Begirada horretatik, 10 eta 4 hasiko da, pixkat lehenago, eta 11 bitarte berak eukiko da hitza. Gero hartuko dugu tartetxo bat, kafetxo bat, gainera hemen bertan daukagu kafetxo hartzeko aukera, eta 11 eta 20, bai, tarte laburra hartuko dugu kafetxo hartzeko, baina lehenago bukaitzeko, bale? Orduan, 11 eta 20 hasiko naz ni neu, pixkat gidaritza digitalaren inguruan hitz egitera, bai? Apur bat, gure papera edo, ezitzaion papera zein izan daitxeken argitu guran, bale? Ze formula magikoik ez da. Hori 12 eta 4 bitartian. Eta gero ja, bukaeran nik uste dut interesgarri zena dela, apur bat, bizon arteko solasalditxo bat galderekin.
Orduan, galdera batzuk, Arizmandiko kideek ingo duzkue, baina zuek be, bai etxien, bai hemen zauzienok, noski ahotza dauko zue, eta nik uste hor dauela benetako balio erantzia olako saioetan, ez? Zuek ahotza hartu, hitz hartu, hobeto esan da, eta galdetu nahi duzuen beste. Orduan, hori da plana eta ordu baterako, edo pixka lehenago alba dugu, libratu ze gure txikiak horrengo dira itxetxen. Beste barik, Raquel, zuria da hitza. Egunon, eta teknologiari buruzko hitzaldi edo jardunaldi bat denez, nire ustez hasiko garela arazo teknikoekin. Zehatzean ez da ikusten, aurkezpena. Bota. Hemen bai. Hori da tipikoa, beti gertatzen da. Ezin dugu fallatu. Hori gabe ez dago jardunaldirik. Ez dago hitzaldi. Ez gaude eroso, hori gabe. Hemen kargatuta dago. Kontu da, frogatu duela oin arte eta ondo ibili dela, ez da? Igual aprobetxauko esateko, bukaeran ingo ditugula galderak, bai? Izango da Raquelen hitzaldixe, gero tartetxo hori eta Amaian hitzaldixe eta bukaeran galderak. Hemen zazionok zuzenien ingo zaiketzue eta bestela streaming bidez hauzinok, txatan bidez jasoko itxugu galderak, bai? Agurtzan edauko hor, galderak kudeatzeko, eta gero egongo da bukaeran tartetxo bat galdera horrek erantzuteko. Listo. Arazo teknikoak konponduta, akizue, holakoa da, dana, oso ituta gaude, ja. Hasi behar naiz eskerrak ematen, bai Arizmendiri, holako gaurkotasun handiko gaiak maigainan jartzeagatik, eta holako jardunaldiak prestatzeagatik, gainera, hezkuntza komunitate osoari irekiak dianak, orduan, mila esker. Baita Amaiari, hemen egoteko gonbidapena egiteagatik, eta berarekin batera lan egiteko aukera eskaintzeagatik. Eskaini edo oparitu. Berarekin batera lan egitea beti da opari bat. Eta mila esker batez ere zuei. Hemen zaudeten hoi eta baita etxean zaudeten guztioi. Hemen egotea, etxean egotea gaurko hitzaldi hauek entzuten, esan nahi du interesa ardura daukazuela zuen seme alaben edo ikasleen garapenean eta garapen horretan eragina izan ditzaketen eremu ezberdinei buruz, eta kasu honetan guri dagokionez teknologiaren eragina edo pantailen eragina. Orduan hori nire ustez eskertzekoa da ardura hori eta ondorioz mila esker.
Nire satitxoa, nire hitzalditxoa, Amaiak esan duen bezala, aurren garapena eta pantaien eraginak. Izenburu hori dauka, eta hitzaldiaren asmoa da, aurren garapena, 6-10 urteko aurren garapenean, zenolako ezaugarriak ematen diren, zenolako hitoak diren nagusi, hoiek azaltzea, eta guzti hoiek pantaien eraginekin lotzea da. Lotura hori egiten saiatuko gara. Horretarako, hasiko gara hitz magiko batekin. Hitz magikoa eta gainera entzungo duzuena nire tartetxo honetan ez dakit zenba aldiz. Atzo esaten nion Amaiari, ematen dut lorito bat. Ze daude 2 hiru hitz errepikatzen dituanak etengabe. Eta horietako bat da garapena. Zer da garapena? Niretzat hitz magikoa da. Ez dakit noiz bat saiatu zareten garapena definitzen. Ez dakit norbait animatzen dan garapena definitzen. Etxean ere ariketa egiteko gonbidapena daukazu, Norbait animatzen da? Ez. Zapatu goiza, igual gehiegi eskatzia da, ez? Bueno, garapena definitzeko beste 4 hitz ekarri ditut, bestakit definitu, sinonimo, norberak garapena ulertzeko moduaren arabera, hitz hauek ere modu batean edo bestean ulertuko ditu. Hazkuntza, heltzea, bilakaera, eta aurrerapena. Garapena, garatzea da hastea, da heltzea. Bilakatu, aurrera egin. Eta azken finean guzti hau da gure nahia. Nik horrela definituko nuke, eta batez ere gaurko hitzaldi honetan nola erabiliko dugun garapena. Da gure nahia, guraso edo irakasle bezala dugun nahia. Zergatik, ze hori dalako gure helburua. Aur hoien garapena. Garapen hori osasuntsua eta egokia izatea. Hori da gure helburua eta horregatik gaude hemen. Orduan, hori abiapuntu hartuta, egingo duguna da, 6-10 urte bitarteko garapen hori pixka deskribatu eta pantaien eraginekin lotzea. Hau esan da zegoela. Beti, lotura hori egiten dugun bitartean, momentu oro gure helburua izango da garapena. Garapena izango da gure iparra, gure oinarria. Orduan, hori azpimarratu nahi dut, hitzaldi osoan zehar hori kontuan hartzeko. Gainera, saiatuko gara, pantaien eraginari buruz ari garenean, bai eragin positiboak eta bai eragin negatiboak aipatzen. Oreka bilatu nahi dugu edo behintzat saiatu. Zergatik, ze joera handia dago teknologiari buruz ari garenean eta pantaiei buruz ari garenean, eragin negatiboetan zentratzeko. Dana da txarra. Eta uste dugu ez dala horrela, gauza honak ere baditu, teknologiak. Eta, nire ustez Amaia eta biok zentzurretan teknologiaren aldekoa gara, beti, modu kritikoan eta konstientean egiten bada. Orduan, hitzaldi honetan ere, oreka hori bilatuko dugu. Hasiko gara garapenarekin. 6-10 urte bitarteko aurren kasuan, eta beste adin tarte batzuetan ere, baina gaurkoan 6-10 urte bitartekoen kasuan, garapena banatzen da 4 arlotan, edo eraikitzen da 4 arlotaz. Lehenengoa, garapen fisikoa, gorputzarekin erabat lotuta dagoena. Bigarrena, garapen kognitiboa, pentsamenduarekin lotura zuzena duena. Soziala, garapen soziala, harremanak, komunikazioa eta bar. Eta azkena, garapen emozionala. Askotan, agian, ahazten zaigun garapen arlotxo hori. Garapen fisikoari dagokionez, 6-10 urte bitartean ze gertatzen da.
koordinazioa eta indarra asko garatzen dute. Koordinazioa hobetzen da eta gero eta indartsuagoak dira fizikoki. Horrek ahalbidetzen die jarduera gero eta konplexuagoak egitea. Dantzak, kirolak, kapasak dira gero eta jarduera konplexuagoak egiteko. Hau kontuan hartuta eta pantailetara jotzen badugu, zerrendatu ditugu bi eragin positibo eta bi negatibo. Positiboki, uste dugu, teknologiak ahalbidetzen digula begi esku koordinazioa garatzea. Esan dugu, koordinazioa bere horretan asko garatzen dutela, garai honetan, teknologiari esker koordinazio orokor horretan begi esku koordinazioa asko hobetzen da. Zergatik, gu ari garenean mugikorra erabiltzen, edo ari garenean bideojoko batera jolasten, adibidez, ari gara momentu oro ikusten ari garena eskuekin kontrolatzen. Eta hor garatzen da begi esku koordinazioa. Horrez gain, eduki digitalei esker jarduera fisiko jakin batzuk garatu alditugu. Eduki digitaletan, askotariko edukiak ditugu, hobeagoak eta esain onak, baina horietako batzuk jarduera fisikoari buruzkoak dira. Eta horiek bilatzen baditugu, ikusteaz gain jarduera fisiko hori nolakoa den, gainera egoten dira azalpenak nola egin behar dugun jarduera fisiko hori. Eta guzti horri esker, agian, beste testu inguru batean edo informazio hori gabe egingo ez genituzken jarduera fisikoak egitera animatzen gara. Eta nire ustez hemen tortzen ari zaigula konfinamendu garaia, eta nola egin genituen nola baiteko jarduerak etxean. Negatiboki, ze eragin negatibo dituen pantaiak alor fisikoan 6-10 urte bitartean. Sedentarismoa, nire ustez hau ezaguna da, teknologia pantaiak erabiltzen ditugunean, normalean eserita edo geldi egiten dugu. Egia da, izan daitekela zumba klase bat egiteko, baina normalean ez da jarduera oso aktiboa. Eta horrek dakar sedentarismoa. Eta ondorioz, ekarri dezake pisu arazoak. Ikerketak begiratzen baitugu, umeengan obesitatea gero eta arazo handiagoa da, arrazoi asko daude horren atzean, baina horietako bat izan daiteke, euren egunerokotasunean dagoen sedentarismo hori. Garapen fisikoan, beste eragin negatibo bat, eta nire ustez gainera elkartu ginean pixkat hau prestatzeko komentatu genuen, askotan ahazten zaigu edo ez da komentatzen gorputz jarrera txarrak. Ez gara konturatzen. Mugikorra erabiltzen ari garenean, edo tablet bat, edo portatila bera, ze portatilak pantaila nahiko behian dago, irakurtzen badugu zein dan postura honena da, pantaila altu bat, oso ohikoa da folio pakete bat jartzea, pantaila gorago jartzeko, portatiletan hori ez da gertatzen. Eta guzti horiek erabiltzeko egiten duguna da burua beraka jarri. Eta ari gara, hemengo zona guzti hau forzatzen. Orduan, ez da fizikoki jarrerarik hoberena. Eta ondorioak ekarri ditzake bizkarrarentzat. Eta gehiago, 6-10 urteko umengan, nun fizikoki ari diren hasten eta garatzen. Beste kontutxo bat, gorputz jarrerei dagokionez, ikerketa asko daude, justo
atzamar potoloaren zona honi buruz, bai? Gero eta gehiago erabiltzen dugu, lehen ez genituen erabiltzen, ia esertarako, bueno, lanaren arabera, baina gehiengoak ez genituen erabiltzen, eta guain derrepente, mobila dagoenetik, zona hau asko erabiltzen dugu, bai? Eta horrekin ere hasi dira, zenbait arazo berri sortzen, bai? Lesio berriak sortu dira, eskuetan. Kognitibora pasatuko gara, bai? 6-10 urte bitartean, pentsamendu logikoa garatzen dute edo hobetzen dute, bale? Garatzen hasten dira txiki-txikitatik, baina garai honetan bere biziko garrantzi hartzen du, eta abstrakziorako gaitasuna ere indarra hartzen du, bai? Horrekin batera, edo horri esker, ikaskuntza zehatzak garatzeko edo barneratzeko gaitasuna lortzen dute, bai? Hor kokatzen dira adibidez espazio kontzeptuak, bai? Denbora kontzeptuak, zenbaki kontzeptuak, guzti hori lortzen dute pentsamendu logiko eta abstrakzio gaitasun horri esker. Hori kontuan hartuta, positiboki pantailek oparitzen digute, opari bada, aukera bada, ikaskuntza zehatz horiek lantzeko eta barneratzeko aukera. Baliabide pila bat daude, baliabide digitalak, izan aldia aplikazioak, izan aldia webuneak, ikaskuntza zehatz horiek garatzeko, lantzeko, Baita, batzutan, gainera konturatu gabe. Izan ala jolas bat, bere helburua agian ez dana ikaskuntza zehatzoiek lantzea, baina, atzeko plano batean ari garela hori lantzen. Orduan, pantailek zentzu horretan hori oparitzen digute, aukera hori. Baita, oso baliabide interesgarria da, 6-10 urte bitarteko aurren jakinmina asetzeko. Badakigu teknologiari esker eskura daukagula informazio mugagabea. Gero jakin behar dugu, informazio hori egokia den edo ez, baina hortxe dago, eskura daukagu. Eta gure ikasleen interesa edo gure seme-alaben interesa baldin badia, ez dakit, zuhaitzak, oso erresa da, mendira joatea, zuhaitzak behatzea, zuhaitzak aztertzea, ostoak batu, konparatu, gero etxean, gelan, baina gure seme-alaben edo ikasleen interesa baldin badia dinosauruak pixka komplikatzen da asuntoa, edo planetak. Iritsiko daguna, agian bidaia egin dezakegula gora, baina oraingoz ezin da. Orduan, horretarako lako jakin-minak asetzeko oso baliabide interesgarria da teknologia. Eskura ditugulako, gainera oso formatu ezberdinetan informazioa. Bideo formatuan, idatzita, argazkiak, interaktiboak, baliabide interaktiboak, eta nire ustez kontuan hartzeko baliabidea zentzu horretan. Gainera badakigu jakinmin bat daukatenean horretan enfokatzen diala. Dinosauruak baldin badia, da 24 ordu dinosauruak. Orduan asko behar dute, informazio asko. Adibide bat, Rakelek badaki nik moztu edo ekarpenak egiten ditu dela eta niri adibidez espazioak pila gustatzen jat. Eta aurkitu ditzakezu Wikipedian azalpen bat, ez dakizeri buruz, eta gero zuk hori zure seme-alabei kontatu, bale. Baina NASAko webuneak eskaintzen dituen irudiak, hori ez daukazu teknologiarik gabe. Edo Martera zera bidali zutenean eukitzea lehenengo irudi horiek ikusteko harritxoak, hori teknologiarik gabe ez daukagu, ez? Orduan, horretara goaz, badaude estimulo batzuk, beti ere natura ezin da ordezkatu eta erabili behar dugu, eta hori izan behar da gure lehenengo aukera, baina beste batzuetan,
planetak, nebulosak, bueno, hori. Are gehiago. Ekarpen bat gehiago. Ni nire burua mozten dut, ere. Esan dugu zuhaitzak baldin badia interesa, ez? Ume horren edo ume hoien jakin mina, junal garela mendira, ez? Zuhaitzak behatu, zuhaitz mota pila bat du hemen gure artean, osea, zentzu horretan, sortekoa gara, baina ez daude danak. Eta benetan interesa baldin badute edo baldin badu zuhaitzetan, teknologiari esker adibidez, jo dezakegu, ez dakit, Amazoniara. Eta ikusian zenolako zuhaitzak dauden. Zean daudenak hemen ez ditugu, asko ditugu, baina ez danak. Orduan, hemen gertu ditugun gauzei ere balio erantzi bat gehitzeko, ez? Horretan ere, baliabide aberasgarria izan daiteke teknologia. Positiboetatik, eragin positiboetatik negatiboetara pasatuko gara, eta zentzu horretan esan dugu, baliabide interesgarriak direla, informazio pila bat, estimulo ezberdinak, formatu ezberdinetan, baina guzti hori kontrolatu behar da. Asko eskaintzen badiegu, edo asko jasotzen badute, hiperestimulazioa gertatu daiteke. Eta badakigu muturreko gauzekin beti, arazoak daudela. Normalean, hiperestimulazioarekin sortzen den, ez dakit, arazo edo ondorio handiena da arreta falta. Horren beste daukate, batetik bestera pasatzen diala, badakigu, bideoa jarri, eta ez dugula amaitu, eta ja hurrengora salto egiten dugula, ez? Guazen hori kontrolatzera, bideo hori lasai ikustera, edo jaso dugun informazio hori lasai irakurtzera, hurrengora, pixkat, zentzu horretan informazio hori edo baliabide estimulo horiek neurtu behar dira. Garapen kognitiboarekin jarraitzeko edo amaitzeko, beto esan dugu baliabide eduki askotarikoak daudela, oso aberasgarriak, baina mundu zabal horretan ere daude ez egokiak diren baliabideak eta edukiak. Eta hori ere, askotan, beste arlo askotan bezala, helduaren lana da, ez? Eskaintzen diogun hori ziurtatu behar dugu egokia dala. Egokia dala adibidez, nahi badugu, ez dakit, zenbakien kontzeptua lantzea, jakin behar dugu, ziurtatu behar dugu eskaintzen ari garen baliabide digital hori, adibidez, jolas bat edo aplikazio bat, egokia dala bere garapenerako, bere adintarterako. Eskaintzen badiogu, oso zaila den jolas bat, horrek frustrazioa sortu dezake. Eta frustrazioak badakigu gero, beste ondorio, ez oso politak dituela atzetik. Orduan, zentzu horretan, adinerako egokiak diren edukiak eskaini behar ditugu, eta baita hori garapenari dagokionez, egokiak izatea euren gaitasunak kontuan hartuta, baina baita eduki aldetik. Informazio pila daukagu, baina informazioa bilatzerakoan ere, adintarte horretarako eta beste adintarte askotarako egokiak ez diren edukiak ere agertu daitezke, eta horiek ere kudeatzen jakin behar dugu. Sozialera pasatuko gara, garapen soziala, harremanak, komunikazioa, eta, arlo honetan, 6-10 urte bitarte horretan, azten dira pixkanaka, pixkanaka, oraindik familia garrantzitsua da, baina pixkanaka azten dira familiaren gandik independentzia eskatzen edo bilatzen, oraindik lasai. Ondoan eukiko dituzue, baina aprobetxatu, handi gutxira, 10 urte pasata, handi gutxira hori oso askardoa eta ez dute zer jakin nahi. Independentzia horrekin lotuta dago bigarren puntua eta dia lagunak. Lagunak egiten hasteko momentua da,
laguntasunaren kontzeptua definitzen hasten dira, badakigu aurretik ere, txikiak direnean lagunak dituztela, baina, beste modu batean ulertzen dute, danak dira lagunak, edo kontrakoa, ez daukate lagunik, ze egun horretan haserre daude, eta ez dute zer jakin nahi inorrekin, ez? Garai honetan ja pixka gehiago definitzen dute laguntasuna, eta familiaren gandik pixkat urruntzen diren bitartean, lagunen gana gero eta gehiago gerturatzen dira. Eta lagunek hartzen dute garrantzi handia. Eta benetan, aprobetxatu, 10 urtetik gora, familia desagertu ez hor gaude, baina laguna dira munduan dagoen gauzarik garrantzitsuena bakarra. Bai. Neriak guainik urte bete dauka. Garaiz nago, baina... Hori kontuan hartuta, bi kontutxo horiek kontuan hartuta, positiboki zertan lagundu aldiguten pantaiak. Eta nire ustez hemen ere konfinamendua etorriko zaigula burura, zegoen, tartetxo bat pasada, baina ez horren beste. Takit, ni nahi zen? Ez, bale. Zaraten zuten nuen, eta nekien. Pantaiei esker, teknologiari esker, gertu ez ditugun familiko pertsonekin edo lagunekin kontaktatzeko aukera dugu. Eta garapen soziala kontuan hartuta, uste dugu hau modu positiboan azpimarratu behar den zerbait da. Gertu ez daudenekin, esan nahi dugu, batez ere ezagunekin. Gero, ziur nago galderetan ateako dala ez ezagunen kontua, ziur, ze beti ateatzen da, baina ezagunekin kontaktatzeko. Pentsa, ez dakit, ume baten amona, aitona, bizi diala Malagan, eta gaur egongo direla posposin gozaltzen terraza batean, ez gu bezala, eta, kontaktua mantentzeko aukera dago. Astero egin dezakegu bideoiamada bat, bideodei bat, markatu, eta kontaktu hori mantendu, ez gainera ahoskoa, baina baita, ikusi, gestuak beste kontaktu mota bada, ez da telefono dei bat. Baita lagunekin, badakigu lagunak normalean gertu daudela, egunero ikusten dituztela eskolan, asteburutan ere askotan elkartzen dira, plazan, jolasten, baina ze gertatzen da, ez dakit, datorren ikasturtean nire seme alabaren lagunik onena Madrilera baldin badoa. Segurasoekan lana topatu dute eta badoa. Hasiera oso gogorra izango da. Bere lagun mina da, eta, teknologiak ahalbidetzen du, esain gogorra izatea, kontaktu hori mantentzea. Ez da berdina, baina behintzat, ez da banaketa, egun batetik bestera gertatzen den banaketa bat. Horrez gain, teknologia oso tresna interesgarria eta aberasgarria da inklusiorako. Asko erabiltzen da komunikazioa errazteko adibidez autismoa duten pertsonekin. Badaude aplikazio jakin batzuk autismoa duten pertsonei komunikatzen laguntzeko. Oain ez zaitaterako izena, Amaia. Komunikazio handitze... Komunikazio alternatibo, esango zuko, eta handigarriak. Alternatiboak eta handigarriak, edo lako zarretik programak, eta sekuentziak egiteko aplikazioak, eta oso erabilgarriak dira. Igual, ez zaigu tokatu, baina nik badokat kasu bat gertu, eta benetan lagungarriak dira, oso. Bale. Jarri dugu autismoaren kasua, baina baita izan daiteke gelan, baldimakagu ume bat, ez dakit, entzuteko arazoak dituena, ikusteko arazoak dituena, beti teknologia izango da laguntza bat.
Erabili dezakegu, ez dakit, ez badu entzuten, bideoan azpitituloak jartzea. Ez badu ondo ikusten, arbela erabili beharrean, erabili dezaket beti proiektorea eta beti handiagoa jartzea. Eskaintzen dizkigu laguntza batzuk, arazo edo egoera hoiei erantzuteko. Gainera, inklusioari buruz ari garenean, teknologiak ere egiten duena da beste kultur batzuk daudela ikusteko aukera eman. Badakigu, gero eta kultur aniztasun handiagoa dugula gure inguruan, baina zenbait testu ingurutan ez da hain handia. Eta teknologiari esker ikusi edo ezagutu alditugu beste kultura batzuk. Eta kultur aniztasun hori landu gure gelan edo etxean, gure diskursoetan. Garapen sozialarekin amaitzeko, eta uste dugu hau ardura handi bat da, bai irakasleen artean eta bai gurasoen artean, uste dugu modu negatiboan eragiten diola aurrez aurreko komunikazioari, aurrez aurreko harremanei. Esan dugu oso baliagarria dela, oso onuragarria dela, gertu ez daudenekin kontaktua mantentzeko, baina askotan ikusten dugu nola teknologiaren erruz, gertu gaudenekin ez dugula harreman hori zaintzen edo ez garela horren beste komunikatzen, eta askotan ziur nago, askotan edo noizbait ikusi duzuela ume taldetxo bat, elkarrekin, plazan, baina borobil bat eginda bakoitza bere mobilakin, eta egia da, zentzu horretan harremanak egiteko eta komunikatzeko modua aldatu dela, eta nire ustez erabaki genuen balorazioetan esartzea, aldaketa hori den ona edo txarra aldatu da, sozializatzeko modua, baina ikusten dugu denbora desente kentzen diola beste harreman motai, eta agian lortu beharko genuke oreka hori. Aurrez aurreko harreman eta komunikazioa eta harreman eta komunikazio digitalen artean. Egin dugu, batetik pasa, danazan aurrez aurrekoa, guztiz digitalera pasa, ez? Bilatu behar dugu erdibidea. Horrez gain, eta honekin ere, eduki genuen olako hausnarketa bat, eta gutxitan aipatzen da, teknologiari buruz ari garenean, pantailei buruz ari garenean, baina sozialki uste dugu modu negatiboan eragiten diola euskarari. Hemen, bai aipatzen dugu umen garapen soziala, umen harremanak, umen komunikazioa, baina baita, herri bezala, herriaren, hizkuntzaren, kulturaren garapena. Hemen, zaku honetan danak gaude. Euskarak oso presentzia txikia du testu inguru digitalean, eta horrek eragin zuzena du gero umen komunikazioetan. Neurri batean, ulergarria, jasotzen dituzten estimulo guztia, jasotzen duten edukia, euren eredu diren YouTube, Instagram eta guzti hauek gazteleraz egiten badute, gazteleraz edo, kasu batzutan ingelesez, beraiek olakoak izan nahi dute. Eta gero, egiten dutena da, pertsona horien jarrerak eta komunikatzeko modua imitatu, ze olakoak izan nahi dute. Orduan, imitatze horretan, gertatzen da, gaztelerara jotzen dutela. Ez bakarrik youtuberren kulpagatik, ez ditugu, ez gara gehiegi sartu eurekin, baina adibidez,
gure umen aisialdia baldin badia online jolasak, eta online jolas horiek guztiak gaztelaniaz baldin badia, gero elkartzen dianean, taldean daudenean, online jolasei buruz hitz egingo dute. Oso zaila da, ez? Estimulo gaztelaniazko estimulo horiek azaltzea euskaraz. Bai? Gaitasuna badute hori egiteko, baina errazagoa da gaztelaniaz egitea. Bai? Neri guztiz kontrakoa gertatzen zait. Eskatzen diate hezkuntzari buruz hitz egitea gaztelaniaz eta kostatzen zait. Bai? Ze beti da gai bat landu dudana euskaraz, orduan kostatzen da. Gaitasuna badut, baina kostatzen da. Alor emozionala, bai? Garapen emozionalaren tartetxoa, eta zentzu honetan, bai, garai, sensiblea da. Bai? 6-10 urte etapa hori sensiblea da, emozionalki. Autoestimua bilatzen dute, autoestimua behar dute, bale? Hori sendotu behar dute. Eta sendotze horretan, zaila da, auto sendotzea, behar dugu besten feedbacka, gure autoestimua sendotzeko. Bai? Besten feedbacka norena da? Bai familiarena, irakasleena eta berdinen arteko feedback hori. Bai? Horrekin batera, eta hau ere lotuta dago, alor sozialean esan dugu familiaren gandik pixkanaka urruntzen hasten diala, intimitatea bilatzen hasten dira. Bai? Euren lekutxoa, euren ez dakit, espazioa bilatzen hasten dira. Bai? Hori kontuan hartuta, ze ematen diguten pantailak. Ematen digute pantailek. Garapen emozional horretan, garapen emozional horretan aurrera egiteko, erreferenteak jaso alditugu teknologiari esker. Erreferenteak zertan? Bai gorputzei dagokionez, generoari dagokionez, kulturei dagokionez, bai? Agian, ni baldin banago emozionalki garatzen eta nire barne emozioiek ez badute bat egiten testu inguru hurbilean ditudan zeinbait eredu edo erreferentekin, horrek sortuko dit niri, ez dakit, zalantzak, bai, edo neurri batean ere estresa. Hori gertatzen da, kasu honetan teknologiari esker erreferente horiek ezagutu alditut. Bai? Eta guzti hor barnean gertatzen den guzti hori beste modu batean kudeatzeko aukera emango dit. Bai? Gainera, baliabide digitalak erabiltzen ari garenean, emozioak gertatzen dira, bai, emozioak bizitzen ditugu, eta agian gertatu daiteke beste ekintza batzuk egiterakoan lortzen ez ditugun emozioak ere bizitzea, bai? Guzti hori, gure ustez, aberasgarria da, bai? Azkenean gero eta emozio gehiago bizitzen baitugu, gero eta emozio gehiago ezagutuko ditugu eta jakingo dugu, edo, hasiko gara horiek kudeatzeko estrategiak garatzen. Bai? Bai, hor adibidez, adibide bat jartzerren, igual lurrartzeko, bideo jokoekin gerta daiteke, ez? Guk egunerokotasunean, ez dakit, garaipen batzuk eta, ez dakit nola esan, asebetetze batzuk ez ditugu lortzen, ez ditugulako ekintza jakin batzuk egiten, baina bideo joko baten, ez dakit noizbait jokatu dozuen eta pasatu dozuen bideojoko oso bat, esaten dut ez aplikazioak, Super Mario eta, vintage moduan jarriko naz, baina... Tetris, eta olakoak, orain beste rollo bat dira, baina orduan bizi zenuen emozio,
egon daiteke hiperistimulo horrekin lotuta, baina baita ere egon daiteke lorpen eta, zebetetze maila batekin, beste egunerokotasunean bizi dituzun ekintza batzuetan estosuna bizitzen. Eta horri buruz gero hitz egiten badugu, hor dago bigarren plano bat, hitz egiten badugu, nola sentitu zara eta ze ondo eta nola egin dozu eta begiraz izan zaren gai egiteko edo. Orduan, txamponaren alde honean kokatzen dugu, bai, zentzu horretan, adibide moduan. Eskerrik asko. Horre, torri zaizue, Tetrisan barne... Bale, alderdi edo eragin negatiboetara pasatuko gara, eta esan dugu, eredu edo erreferenteak jaso alditugula, ezagutu alditugula, teknologiari esker, baina gerta daiteke eredu edo erreferente hoien balioak edo jarrerak ez izatea, gu familia bezala edo irakasle bezala sustatzen ditugunak. Askotan gertatzen da, eta guraso askoren kezka da, konsumitzen dituzten youtuberren diskursoak ez diala oso, ezigarriak, nola baita esatearren. Orduan, erreferente horiek hor ditugu, eskura jartzen digu teknologiak aukera hori, baina ere kontrolatu behar da, lehen esan dugun bezala, eduki baliabide pila daude, baina ziurtatu behar dugu guzti hori egokia dela, gure aurren garapenerako. Eta emozionalki ari garenean, ziurtatu behar duguna da, erreferente horiek edo jasotzen dituzten eredu horiek, egokiak direla edo behintzat gure familian sustatzen ditugun balioekin edo eskola bezala sustatzen ditugun jarrerekin bat datozela. Ez dago lako talkarik, behintzat talka handia. Talka egon daiteke, eta batzutan normala da, baina ez izatea handiegia. Eta bukatzeko, esan dugu, teknologiak eskaintzen digula aukera emozio pila bat bizitzeko. Agian beste ekintza batzuetan bizi ezin dianak. Baina baita, eraberean, guzti hori gertatzen bada neurriri gabe, ez badugu hori kontrolatzen, gertatu daiteke kontrako efektua, eta izatea emozioiek horren beste izatea, hiperemozioak jasotzea. Oso ohikoa da, teknologia erabiltzen ari garenean adibidez, bideo batetik bestera, bideoa amaitu gabe pasatzea. Edo bideo-joko batean aritzea, eta handik 2 minututara WhatsAppen egotea talde batean hitz egiten, eta gainera nire lagun minarekin beste konversazio bat, eta gainera Instagramen azken 2 minututan argitaratu dena begiratzea. Hain askarra da guzti hori, ekintza bakoitzean sentitzen duguna kudeatzeko denborarik ez dugula. Ia ez garela konstiente zer ari garen sentitzen, nola eragiten digun, jasotzen ditugun estimulo guzti horiek, eta gero horrek dakar, emozioak kudeatzeko arazoa, edo arazoa, zailtasuna. Zailtasuna askotan, arazoa ere, segun nola egiten dut. Orduan, beste alorretan esan dugun bezala, zentzuenetan ere, emozionalki ere, oreka bilatu behar da. Emozioak baina dana bezala bizitzan neurrira. Laburbilduz, kafea hartu aurretik, badakite gauza asko esan ditu dela, baina, laburpenarekin agian guzti hori ahaztu, eta irudia honekin geldituan zarete, eta listo. Informazio asko daukagu buruan. Laburbilduz, beti garapena izan behar da gure helburua. Hori jarri behar dugu helburu bezala, gure egunerokotasunean,
eta konstienti izan behar gara, ume bakoitzaren garapena bakarra dala. Bai, badakit nik eman ditu dela olako ezaugarri orokor batzuk, bai, olako garai horretan dauden hitoak garapenari dagokionez, baina gero ezagutu behar ditugu gure umeak eta euren garapen propioa errespetatu. Bai? Garapena helburu izan da, kontuan hartu behar dugu teknologia hor dagola, bai, ezin dugu eskutatu, saiatzen gara, zenbat aldiz eskutatu dugu mugikorra txikiekin, ez, hau ez. Hori nire egunen orokotasuna da. Eta hor dago, bai, testu inguru digital batean bizi gara, erabiliko dute teknologia, pantaien aurrean egongo dira, eta konstiente izan behar gara, teknologia edo pantaiek eragina dutela euren garapenean, baino bai positiboki eta bai negatiboki. Bai, ez dana txarra. Eta guraso irakasle bezala, informazioa aukitzea, bai, gaur hemen egotea, informazioa jasotzea, irakurtzea, bai, gai hauetan, nolabait eguneratua egotea, garrantzitsua dela zergatik. Erabakiak hartzerakoan, ahalik eta modu konstientenean egiteko. Bai? Ez dugu esaten erabaki hori izango denik definitiboa. Bai? Momentu horretan onena izango da, saiatzen gara erabakiak, ahalik eta erabaki onenak hartzen. Baina ziur, ez dela definitiboa eta handik hilabetera beste zerbait egitea bururatuko zaigula, bai? Edo beste zerbait eskaintzea bururatuko zaigula. Baina erabaki bat hartzen dugun bakoitzen egin behar dugu konstienteki. Hor hausnarketa bat egon behar da, lanketa kritiko bat, eta esatean nago erabaki hau hartzen modu konstientean. Eta besterik gabe, eskerrik asko, azken puntu horri buruz gehiago gero kafean ostean Amaiak hitz egingo dizue, nola erabaki horiek, erabaki konstiente horiek horre familiak duen garrantzia eta irakasleen garrantzia ere. Nire aldetik bakarrik eskertzea, zuen interesa, hitzaldian zutea, noski, eta gero amaieran eukiko egu galderetarako tartea. Ziur badaudela eta berazgarriak izango direla. Bale, kaixo. Hasiko gara, bale? Bigarren txamparekin. Orduan, neuk hartuko dut hitza por bat arraro, baina, nik hartuko dut hitza. 12 eta 4 bitartean, harikutuko gara, hemen daukotzuen titularrarekin, bale? Gidaritza digitalaren inguruan. Asmoa da, pixkat, maigaineratzea kontzeptu honen bueltan, kontzientzia apur bat piztia, bai? Orduan, zein da plana? Hitzaldisa edo ekarpena zatitu dut 3 tartetan. Lehenengo tartean errealitateari buruz hitz egingo dugu. Errealitatea egingo duguna da 2 prismetatik begiratu. Alde batetik adituek, ikerketek, ematen da horien datu gutxi batzuk, hemen asko dago irakurtzeko, baina denbora mugatua da eta gainera gauza batzuk astunak izaten die. Raquel, grafikak eta, orduan datu gutxi batzuk ekarriko ditugu. Eta gero, beste alde batetik ekarriko ditugu irudi batzuk, errealitatean ikusten ditugun egoera batzuk, evidentzia moduan har daitekelako, ez? Orduan, errealitatea ezagutuko dugu. Beste alde batetik, gidaritza digitala, guazen ikustera zer dan hori, ez? Zertaz ari garen, eta pixkat gako batzuk eman, ia nola egin dezakegun, edo behintzat, kontuan hartu beharreko zenbat galdera. Eta gero, 3. atala izango litzake hausnartzeko apur bat. Egoera batzuk ekarriko ditut, adibide batzuk, eta gidaritza digitalaren prismatik ikusiko dugu ia egoera horrek egokiak dien edo ez dien egokiak. Beti jakin da, hemen alderdi subjektiboa oso garrantzitsua da, ez dela
ezer kategorikoa, familia bakoitzaren egoera bat da, eta norberaren balioak, eta baina, bueno, argi pixkat jartzea da asmoa, bale? Edo zein momentutan, nahi bazuen moztu, edo esan, nago ados, edo nik ez dauket inun arazorik, altzau eskua edo etxien etxatian jarri eta engeik eolako ekarpen edo trukaketa bat. Orduan, errealitateari dagokizunez, goazen ikustera evidentziak, eta hasiko gare hori adituek edo ikerketak emandakoen horretatik. Bueno, alde batetik daukagu munduko osasun erakundea, bai, OMS delakoa denok ezagutzen duguna, gainera azken aldixan pandemia dela eta ezagunagoa bihurtu da, ez? Eta horrek, erakunde horrek, noizean behin ateratzen ditu olako txosten batzuk, bai? Txosten horietan joaten da gidalerro batzuk ematen. Eta badaude txosten batzuk jarduera fisiko eta sedentarismoaren ingurukoak, bai? Badago bat, hau da, txosten orokorra, eta hemen jasotzen diebe bai, gazten, bai, oza, 6 urtetik orakoen, 6 urtetik orako pertsonen inguruko gomendioak, eta badaude beste gomendio batzuk pertsona gazteentzakoak, 0-6, bai? Kasu honetan, ekarri dotzudan erreferentzia honek, esaten dau, bueno, daukotzu irakurtzeko, baina telebista ikusten eta bideojokoetan luze aritzeak lotura erlazioa daukola portaera sozial kaltegarriekin. Hemen, has gaitezke pentsatzen, zer dira portaera sozial kaltegarriak? Baina, bueno, pentsa ezagun gehiagi sakondu barik, violentzia, bai, olako gatazkak eta izango liratekeela. Bai, orduan, badago, evidentziak, zientifikoak edo ikerketak esaten du, badagoela olako erlazio bat, bai? Bestalde batetik, pantailekin eta telebistan denbora luzez aritzeak loaldi laburragoa egitea dakar. Hau ez digu ezer berririk esaten, Ze danoi gertatzen jaku, niri behintzat gertatzen jat, ohera joan eta mobilakin gelditzen banaz denbora gehiago, ez? Ezak zer begiratzen, inongo trascendentea ez dan ezer begiratzen, horrek loari denbora kentzen dio. Baina, txosten badago hemen, esaten diguna eta gogoratzen diguna hori horrela dela. Evidentzia zientifiko bat dagoela. Eta bestalde batetik, ez dago erlaziorik ordenagailuen eta jokoen erabileraren eta loaren iraupenaren artean. Hau da, lehenago esan da, telebista eta bideojokoak bai, baina ordenagailu bideojoko ez. Bai, orduan, badira, datu batzuk, alde batetik, igual, kezka sor dezaketenak, eta beste alde batetik argitu, igual, ordenagailuak ez daukala zerikusirik loaren iraupenarekin. Gero txostenak eta hor daukazu kontsultatzeko nahi izan ezkero, lan denbora izan ezkero. Gero badago, Raquel Gamito Gómez doktorearen bere tesia kokatu zen arriskuen inguruan batez ere, eta ekarri dut hemen paragrafo bat, eta paragrafo horrek esaten dagoena da, lehen hezkuntzako, eta lehen hezkuntza bak izo, 6-12, apur bat, baina 6-10 ere hor kokatzen da batez ere, lehen hezkuntzako ikasleen artean, internet eta gailu mugikorren erabilera orokorra dela. Hau da, ja, evidentzia da, baietz, erabiltzen dutela, bai? Ez da, erabiltzen dute zenbat, ez, ja, orokorra da, erabilera hori. Eta gainera, nahiz eta, batzuk esperientzia gehiago edo gutxiago euki, badaude, esaten dute gehienek noizbait egoera gatazkatsuren bat bizi izan dutela. Egoera gatazkatsu horren inguruan ega oso hitz egin gero, Rakelek igual argitu dezake gehiago zer da, baina, ia denek edo gehiengo batek bizi izan du zerbait deserosoa, desegokia, erabilera honi lotu.
Eta nik ez dakit, ez dut euki denporek aztertzeko ja online horren barruan telebista ere sartzen dan. Uste dut ez ez. Ez, baina ez da sartzen eskolako lanak ez da. Bale, datu bat gehiago. Orduan, online pasatzen duten denpora hori izan daiteke, aisialdian edo jolasetan edo, bai? Baina ez dute hartzen ez etxerako lanetan konektatu behar den denbora edo telebistan pasatzen den denbora. Orduan, 111 minutu hauek askoz ere gehiago dira. Eta portzentaieta jaisten badugu, aldatzen badugu, pentsa, 24 ordutik 2 ordu ja online badaude, asko da, Asko da. Kontuan hartuta zenbat ordu egin behar dituzten. Umeek, ez da? Egin behar dituzte, gero ez da zenbat egiten dituzten, batzuko zerrez, ez da, Raquel? Bueno, bataz bestekotik altuago gaude, ikusten dozuen moduan, ez da? Bueno, Euskal Herrian egin beharko litzateke, baina, bueno. Bale, horiek dira batzuk, asko daude, baina ona ezin ditugu danak ekarri, ze bestela rollo bat izango litzake itzaldia direktamente. Errealitateak ze irudi ekartzen dozku, alde batetik, Raquelek aipatu dauena, joaten gara plazara ona edo berdin da, Iralabarrira edo berdin da. Claro, nire alabak, nire semeak ez dauka mobilik, berdin da, ze kuadriako batek edo lagun batek baldin badauka, horren inguruan biltzen dira denak, eta hor daude, ez? Orduan, bueno, hau da, errealitatearen beste evidentzia bat. Beste evidentzia bat, familian gaude, etxean gaude, eta momentu batean, ez dakit gertatuko zaizuen, baina askotan nik uste dut gertatzen dela, konturatu gabe, bakoitza dago gailu batekin. Eta gero ez dugu, baina, karo, momentu horretan ez gara kontziente. Ni laneko email bat begiratzen ari naz, ez nik eguraldia begiratu behar dut. Nik ez dakiz zer, ni orain nabil jolasten, eta batean gaude denok entxufatuta, baina deskonektatuta errealitatetik, ez? Errealitate familiarretik. Beste evidentzia bat. Bazkal orduan, pantaien presentzia hori ere gertatzen da, ez da? Hemen tabletak agertzen die, baina telebista ere horre goten da, sukaldean, edo, egon gelan bazkaltzen badugu, horre goten da bai. Eta gero, ohikoagoa bihurtu dan, bideokonferentzien edo bideodeien asuntoa, ez? Pandemiak bideratuta, edo bat konfinatuta dago, edo Aitona Amonak Malagan bizi die, edo danadalako hori, badaukagu hor pantalla, gure komunikazioa, bitartikari lanak egiten dituena komunikazio horretan. Orduan horrere, pantalla dago. Hau guztiak, evidentzia die. Eta gero ekarri dut irudi hau, apur bat, ez dut selfieak kritikatzeko nahia ez da, baina bai ekarri nahi dutena da, hipersexualitatearen gaia. Apur bat maigaineratu. Izan apur bat kontrovertido, edo ez dakit nola esan. Baina badaude, batez ere nesken kasuan, mobila aitzaki hartuta eta argazkiak aitzaki hartuta ikuste ditugu postura, jantzi edo, badira hor sexualitatetik oso gertu dauden gauzak, baina, zentzu igual gordinenetik edo begiratuta, igual gure begiak ere badira, askotan, baina, hor ere badago gai potolo bat, nire ustez. Eta abar, bai? Ze honak arritxut batzuk, nik aukeratutakoak, nik ikusitakoak edo bizitakoak, baina ziur nago zuek, zuen familian edo zuen gelan edo danadalakoan, beste batzuk bizi izan dituzuela. Orduan, askotariko evidentziak ditugu, naiz eta zientzia lorrak ez ekarri, guk ikusi. Falta zaiguna da, behatzea, konturatzea hori gertatzen dela. Horrarte, errealitate dosi txikia, bai. Oain, gidaritza digitalari buruz, hori da pixkat muina, hitzaldi honena. Eta hemen, baina idot apur bat justifikatu zergatik, gidaritza digitalaren kontua. Ez da berria, literatura asko dago. Baina, ez dakit, bizitzako momentu batzuk dauz, bapatean, beharra sentitzen dozula alako kontzeptu edo alako gauzak aztertzeko, behatzeko. Nire kasuan, aste honetan 4 urte egindako alaba bat daukat, eta 0,3, OMSek eta beste erakunde batzuek
gomendatzen duten bezala, 0-3 tarte hori errespetatu nauen pantailarik gabe. Bueno, nauen genuen, bai, familian. Pandemia tartean, itxialdia tartean, lortu genuen, bale. Ze gertatzen da, gelan, lagunek, bai, hasten dira, bastakit, patruiak anina, nizak, pijamaz, nik ez ditut ezagutzen, bale? Baina, hasten dira horri buruz hitz egiten, eta konturatzen az, bueno, igual bada garaia hasteko honetan. Eta nire galdera, nire buruari egindako galdera izan zen, eta nondik hasten az? Ez? Karo, normalena zer izaten da, bueno, hartuta telebista jarri eta benga, pum, jazta, dena. Baina, bizitzako beste gauza batzuetan, beti umeekin egiten duguna da, modu gradual batean joan autonomia ematen edo ezagutzen edo poliki-poliki sartu, bastakit lagunekin joan, poliki-poliki edo ez diegu gauzak bapatean ematen umei, ez? Orduan, pantailekin zergatik egiten dugu hori, ez? Bapatean. Eta nahi badugu poliki-poliki egin, nola egin dezakegu. Orduan, hor dago nire koska, nire esaten dut, nire bizipenitatik bizitakoa izan zalako. Eta hortik sortu zen gidaritza digitalan aztertzeko nahia edo beharra, bai? Orduan, hemen dikotomian non dago, adituek batez ere egiten dutena da fokoa jarri, Rakelek esan duen moduan, alderdi negatibo hortan, eragin negatiboetan, baina beste alde batetik, errealitateak ematen duzkun argazkia da, erabiltzen dugula pila bat, erabiltzen dituztela pila bat, eta gainera oso jaiuak diela hortan, eta orduan dago lako, ez? Nun dago oreka hor? Marra horretan, nun dago erdiko zentroa edo, nun kokatu behar dut nik guraso bezala laguntzeko nire seme alabari, ez? Kontzienteki pausoak ematen edo ezagutzeko mundu digital hau. Hor kokatzen da kontzeptuaren, hurbilpena edo, baina benetan funtsean pentsatu behar dugu nahi duguna dela aurraren ongizatea, trantsizio kontziente bat egitea, poliki-poliki eta modu gradualean, bai? Egokitzapen hori izatea osasuntsua, bai? Ez izatea, gehiagizko esposizio batean oinarritutakoa eta pentsauarik, eta gero erabilera, egiten den erabilera, izatea eraikitzailea, hau da, zerbait sortzeko bere jakintza adibidez eraikitzen lagunduko dotzan zerbait, esanguratsua, hau da, balio erantzi bat eskainiko dagoena, ez besterik gabe, bai? Eta adinera egokitua. Bai, orduan, guzti hauetan, nik pentsatzen dutena da, askotan jotzen dugula, baina nire semia edo nire alaba, 2 urtetatik doie telebista ikusten edo 2 urtetatik doie tableta erabiltzen, 6 baditzu, eske ja, itxineike, ez, 6 ditzu. Hemen ez da kontua zenbat denbora egondan tabletaren atzean. Baizik eta garapena, eta horregatik garapenaren azpimarratzea, ez? Garapen prozesu horretan 6 urte ditu, bere gaitasunak 6 urteri dagokizunak, gutxo gora bera, estandarizatu nahi izan gabe, baina 6 urtekin dauden garapen eraren ezaugarriak ditu, eta orduan horri dagokizun estimulua eskaini behar dutzagu. Eta ez, jaiua da, natibo digitala da. Natibo digitalekin. Zen balan. 2000 izan zen? 2007? Usteot, Mark Prensky. 7? Buelta hortan, Mark Prensky, akademiako gizon batek, proposatu zuen natibo digitalen terminoa. Eta bere asmoa izan zen, oso modu inozentean, nik uste dut, esatea, gure garaiak aldatu dira, beste testuinguru baten bizi gara, eta orduan, modu desberdin batean ikasten dugu, eta guzti hori. Baina, zer gertatzen da, guztiok egiten duguna da, naturalki egiten duguna da, simplifikatu. Eta orduan, natibo digitalak? Klaro, orduan, 2000 urtetik aurrera jaiotakoak, die super jaiuak ordenagailuen artean bizi izan direlako beti. Ja oso ondo, baina gu kotxe zinguratuta bizi izan gara beti. Eta nik ez dakit motor batek zelan funtzionatzen dauen.
edo gidabaimenatora behar dut gidatu alizateko, ez? Orduan, kotxez inguratuta edo teknologiaz inguratuta bizitzea edo jaiotzeak ez digu bermatzen hortan gaitasuna handiagoa daukagunik. Daukagu sarbide errazagoa, segun eta nun bizi garen. Hemen bai. Baina daukagu aukera gehiago beraiekin esperimentatzeko ados, baina horrek ez digu horrek ez du esan nahi gaitasuna berezkoa dutenik. Orduan, laguntza behar dute. Eta laguntza baino gehiago heziketa behar dute. Eta hor gaude gu. Hor dago gure papera, eta hor dago gidaritza digitalaren papela. Bai, orduan, izan guraso, izan hezitzaile, izan osaba, izan, bai? Osea, hezkuntza komunitatea modu orokorrean ulertuta, gu daukagu ardura bat, beraiei laguntzeko mundu digital honetan, trebeziak, gaitasunak, beraien buruak kokatu, oso zaila da, oso konplexua da, eta oso txikiak dira. 6 oso txikiak dira. Bai? Guretzat ere zaila da. Orduan, kontzeptura hurbilpena hori da. Zer nahi dugu? Ongizatea, trantsizio kontzientea, kontzientzia. Osasuntsua, egokitzapen osasuntsua. Eta erabilera, erakitzaia esanguratsua eta adinera egokitua. Eta hori holan, literatura asko dagoen inguruan, nik ez dut gurpila asmatu, baina bai, ekarri nahi izan dut mai gainera berriro. Bai? Eta hor, artikulu batzuetan adibidez asko azpimarratzen da helduok daukagun papera. Bai, eta ez bakarrik eskolak. Askotan eskolan delegatzen dugu alako gaiak ez, gaitasun digitala ikasiko dute, Worda erabiltzen. Ez da hori, hortaz ez gara ari. Bai? Orduan, hor azpimarratzen dana da, egokiena eta desiragarriena izango litzakela da, eskolaren eta familiaren arteko elkarlana guzti hontan, barkatu. Elkarlana guzti hontan. Bai, eta hola, pixkat guztion artean kontzientzia bat sortzea hezkuntza komunitate osoaren ardura dela. Bai? Orduan, ni piztinara bota nintzen, eta zena, egingo dutena da honen definizio bat. Bai? Eta definizioa Nikola ulertzen dut. Eta seguramente aldatzen joango naz, baina hau izan zen zirriborroa. Ingurune digitalean eta pantailen erabileran bide laguntza kontzientea eskaintzea. Egiten den erabilera osasuntsua, segurua, eraginkorra eta esanguratsua izan dadin. Hori da gidaritza digitala. Eta hori da guraso, hezitzaile eta hezkuntza eragile bezala egin dezakegun ekarpena eta daukagun erantzukizuna. Bai? Honetan guztian, badaude ekarpen batzuk eta badago txosten bat, oso referentea dana, eta bitartekaritza hitz egiten da. Erderazko mediazion. Eta askotan gidaritza digitala bitartekaritzaren pareko jartzen da. Oda, nik bitartekaritza estrategiak jarri behar ditut martxan, nire seme-alabek teknologia erabili dezaten. Edo erabiltzen dutenian. Ordan, hor daude, modu desberdinak bitartekaritza hori egiteko. Batzuk dira prestakuntzakoak. Hau da, ni formatzenaz, ni ama moduan formatzenaz, eta gero erakusten dutzat nire alabari, nire semeari, nola erabili behar duen aplikazio bat edo denalakoa. Bai? Askok esango zuen, baina beraie dakitegu baino gehiago. Ez, beti ez. Bale. Gero daude, beste estrategia batzuk direla murriztatzaileak. Eta horiek die, gu jartzen ditugun arauak. Begira, ordu betez asko jota egon zaitezke telebista ikusten. Edo bideojokoan ordu erdiz edo danalakoa. Horiek die, beste estrategia bat, murriztatzaileak. Betikoak. Monitorizatzea da beste estrategia bat. Hau da, ikustea, plataformetan edo aplikazioetan egiten dituzten, erabila zen denbora, zer egiten duten, historiala ikusi, edo badaude aplikazioak horren jarraipena egiteko, bai? Hori da beste estrategia bat. Eta gero daude teknikoak, hau da, kontrol parental. Ona ezin da sartu. Eta sartzen da, saiatzen da sartzen, da ezin da sartu. Bai?
Eta gero dago, azkenengo bat, alderantzizkoa, hau da, beraiek guregana etortzea eskatzen laguntza. Bueno, batzutan gertatzen da, ez dago askotan. Nire posizionamendua hemen, uste badia zuen ere iritzi pertsonala ematen, da, guk umeak esi baten barruan sartzen baditugu, hor dauden bitartean gu lasai egongo ga, baina esia zabaltzen dugun momentuan, zezena bezala urtengo die. Bai, orduan, hori adibideetara ekarrita, guk ez badiegu izten ezer ikusten, aukera daukatenean edozer gauza bilatzeko interneten, ze bilatuko dute? Edozer gauza, pornoa, ez? Segatik ez, badago hor, sexualitatearen aldeko lan, eta zelako ereduak, ez? Eta gero dago beste eredu bat, bale, nik izten badiot beti egiten nahi duena, daukanean sexualitatearen kezka hori zer egingo du? Pornoa bilatu. Orduan, ez bata ez bestea. Hor dago, bitartekaritza baino, niri gustatzen gehiago gidaritza, gidaritza lotzen dut gehiago hezkuntzarekin. Hor estea, hezkuntza digitala ematea, balioak, bai, ez da erabilera bakarrik. Bai. Bai, esan Raquel mesedez. Entzuten da? Ez da entzuten. Ba, zu etorri hona eta esan. Behar dozuna. Bai? Ez? Berriro? Bai? Bai. Bueno, hemen hago, apunteak hartuta. Ez nuen espero nire tesia aipatzea, hori ere esan behar dut. Eta hemen gehitu nahiko nuke ekarpen modura, bai, eta zure baimenakin, zure amosteko, aipatu dira arauak, bai, horre estrategia murriztatzaile horiek arauak behar dituzte, bai, umea dira, 6-10 urteko umei buruz ari gara, arauak behar dituzte eta eskatzen dituzte. Agian ez zuzenean gurasoei, baina urekin hitz egiten badugu onartzen dute. Arauak behar dituztela eta batzutan niri pertsonalki esan diat, adibidez, ume batek esan zian bere amonan etxera iristerakoan, mugikor guztiak kajoi batean sartu behar diala. Eta nik esan nion, bueno, pues, aspertuko zara pizkatxo bat, imaginatzen nuen baskari familiar horiek lusatzen diana, sobremesa, eta esaten zian. Ez que horrela hitz egiten dugu. Bai, orduan, bueno, ez diatorriko gure gana, ama, jarri arauak. Bai, holan ez dute eskatuko, baina, bueno, beste modu batzutara eskatzen dituzte. Orduan, arauak garrantzitsuak dira, eta nik bai gehituko nuke arau horietan, bai, teknologiari buruz ari garenean, ez garela bakarrik mugatu behar denborara. Vale? Askotan gure joera da, arau horiek izatea zenbat denbora, gehienez zenbat denbora, edo asteko 6 egunetan, edo ze ordutegietan. Ze ordutegi barruan erabili dute mugikorra edo tableta. Bueno, nire gonbidapena da, pauso bat gehiago ematea. Bai? Eta arautzea ere, adibidek, mugikorra erabiltzen dutenean, duten jarrera. Bai? Edo besteak errespetatu behar dituztela. Edo, bai? Mugikor bat daukazu, tablet bat daukazu, kontaktuan egongo zara lagunekin, jolasetan ibiliko zara, edukia jasoko dituzu, bale, pues, guazen hori ere pixkat alden neurrian arautzera, ez? Kontaktua daukasunean besteak errespetatuko dituzu, zezagunekin kontaktatzen baduzu kontuz ibiliko zara, kontatuko didazu, eduki ez egoki bat jasotzen baduzu, edo horretara iristen bazara, eta ez bazara eroso sentitzen familian komentatuko dugu, bai, behintzat hori hitz egin. Gero, iritsiko momentua, eta agian, arau horiek kasu egingo die, edo ez baino behintzat, familian arau horiek hitz egin, hausnartu horri buruz eta adostu. Ze esan dugu, esia irekitzen dugunean, edo zer gauza bilatu dezakete, baina bilatu gabe ere, batzutan eduki horiek etortzen dira. Eta, bueno, eduki horiei buruz ere hitz egin behar da, eta jakin behar dute guzti hori nola kudeatu. Orduan, gehitzea.
arauei buruz ari garenean, ez dela bakarrik denbora. Bai, guztiz ados, eta gainera, hezkuntza esaten dugunean, beste, egin paralelismoa umeekin ditugun beste gai askorekin. Gauza, bera, ez dugu bakarrik denbora mugatzen. Esaten diegu, kontatu edo guazen elkarrekin egitera, edo, ez? Orduan, gauza bera da, ez da aparteko gauza bat. Orduan, bueno, bai dinamika horren barruan sartzen da, eskerrik asko, Raquel. Orduan, bueno, esan dugu kontzientzia sortu eta apur bat, ez, gidaritza horretan, bueno, erabakiak hartzen joan. Orduan, zer hartu dezakegu kontuan, erabakiak hartzerako orduan, ez? Teknologiarekin egiten dugunean zerbait, zer egiten dugun, edo zer gaio erabiltzen dugun, zertarako, eta nik uste hau dela galderarik potoloena, bai, eta horregatik dago pixka, apur bat zentratuta edo, norekin egiten dugun, noiz, nola, eta zenba denbora. Orduan denbora, Raquelek esaten duena, garrantzitsua da, baina ez da hori bakarrik. Ikusten dauzue, panoramika apur bat zabaldu behar dugula, ez? Erabaki hartzerako orduan. Orduan, hau da pixkat, gidaritza digitalaren inguruan kokapena edo kontzeptua pixkat argitzea, eta esatea, eta orduan nik zer hartu behar da kontuan gidaritza digital hori egiteko. Horrarte, azalpenak. Oin pasatzen gare, apur bat, hausnarketara eta igual zuen errealitatera pixkat hurbiltzeko aukera eukizeiki, ez? Nik ekarri ditutona egoera batzuk. Egoerak, asmatutakoak die, baina izan daitezke errealak, edo igual zuei etortzegatzue beste bat, nahi bazue komentatu, libre, bale? Orduan, beti be, hau da, humiltasunetik eta epaitzeko asmori gabe. Oda, nik hemen esaten badot, nik hau egingo nuke, eta nik ez dut, karo, bani txarto egiten ari naz. Ez, hemen ez da txarto ondo. Familia bakoitzak egiten du al dauena. Begira, nik daukate, eta gustatzen jate esatia, eola zabalik, daukat lagun bat oso lagun ona, bere umeak daukala, trastorno del espectro autista. Bete esaten dut erderaz, ez dakit euskeraz ez jatetu hartzen. Tea, bale. Orduan, ama bakarra da, bananduta dago, umeak dauzka 5 urte, eta lan egiten da, bere bizitza oso komplexua da. Eta bere iesbidea edo umea geldi egoteko eta funtzionatu alizateko pantaila da. Zeinek esan gotza emakume horri txarto egiten dauela. Nik ez. Nin ez epaitzera joango. Eske begira, eragin positiboak eta negatiboen arteko oreka, venga, hombre. Bai, orduan, hemen esaten duguna da, gidalerro batzu, kontuan hartu daitezken gauza batzu, baina gero, badakiu kasuistikak asko direla, oso bereziak, eta batzuetan, osasun mentala, osasun fisiko hortartean dagoena, bai, orduan, hau da, humiltasunetik epaitzeko inongo asmori gabe eta ekarpena egiteko asmoz, bale? Orduan, Amaia, nahi bat zu beste goera bat. Aste honetan gertatu zait, claro, ni hemenago, pantai buruz hitz egiten, oreka, ez? Gaur egia da 6-10 bitartean ari garela, baina, hitz egiten badugu 0-6 bitarte horretan aholkoa da, ez? Lehengo 2, lehengo 3 urtetan pantaik ez, eta diskursoa ondo dakit, baina gero, errealitatea dator. Eta aste honetan, nire txikia gaixo egon da, eta termometroa jarri behar genuen desente, bai, sukarra asko eukidu, eta ezinezkoa zen, ezinezkoa, esan geldi egoten, baina saiatu nintzen modu guztitan, jostaioekin, aita dantzan, musika, imaginatu dezakezue, bai. Eta iritsi zen momentu bat, txikia gaixo ikusten dezula, badakizu sukarra daukala, baina kontrolatu behar dezu zenbat. Aukeratu nuen, bilatu nuen, aitarekin utzi nuen, desan, etxen, pirritxe eta borretzen minutu bateko, termometroak behar duena, eta jarri nion, izan zen modu bakarra. Eta egiten ari nintzen bitartan, gaizki sentitzen nintzen, eta gainera zaten, eta gero, larun batean jungo nahi hitz egitera, bai, baina,
nahi esan, ustez adibide ona da, ez eraman daia, egoera, agian, autismoa tartean dagoenean, ja egoera, ama bakarra, nahiko ezaugarri konkretuak ematen dira, baizik eta egunerokotasuneko ekintza batean, nola, eski batzutan, eta bai, hitz egiten zen duen bitartean, esan, kontatuko diet, ikusteko, adituek ere, tarteka minutu bat izan zen, baina... Ez da, horretik, ez da zer gertatzen, bai? Osa, hemengo mezua ez da izan behar zurruntasuna eta zera da, kontzientzia piztea eta norberak erabaki kontzienteak hartzen formatuta, bai? Orduan, izan daiteken egoera bat, 9 urteko ume talde bat, bai? Haur talde bat. Kalean denak mugikor bati begira, bai? Zer erabiltzen ari mugikorra, zertarako bideoak ikusteko, normalean, bideoak ikusteko. Ez gara sartuko zen olako bideotan, Norekin, eurak, euren artean, eurak bakarrik. Noiz, arratsalde batean, eta nola gaude, astoratuta, barrez lehertzen, eta zenbat denbora, ordu bete. Zerkau, bideo bat, beste bat, ordu bete. Hemen, pentsatu behar duguna, ekarri behar duguna, gure zentrora, ezitzaio bezala da, galdera hauek egitea. Zertan ari da, zertarako, eta gero guk erabaki bakartu, apur bat zentzu honetan, bai? Osea, zer nahi dugun horretan. Orduan, nire ustez, eta hau da nire posizionamendua, bidelaguntza hemen ez dago bidelaguntzarik. Bai? Pentsatu behar duguna da, momentu horretan ez badago ere, ia lehendik egon den. Ez da bakarrik ekintza puntualak baloratzea, baizik eta aurretik egin dugun bidea, ze momenturen batean askatu egin behar ditugu mundura, ez? Eta igual izan daiteke momentu hau. Orduan, ez dut jarri, ezezko moduan, galdera moduan jarri dut, bai? Baina bidelaguntza egon behar da. Igual ez momentu honetan, baina lehenago bai, prozesu bezala. Erabilera osasuntsua da, segurua da, ez dakigu, ez gara ari momentu horretan laguntzen eta ez dugu jarraipinik egiten. Orduan, zer egin daiteke kasu honetan? A priori isa batekin marrazten duguna. Hitz egin, badakigu horretan ari direra eta horrelako egoerak gertatzen direla. Orduan, aurretik lan bat egiten badugu eta atzetik beraiekin hitz egiten badugu zer ikusi dozu zertan ibilizarie, ez? Komunikazio baldin badago, guk ere badaukagu informazioa, gero bitartekaritza beste modu batzuetan, beste estrategia batzuk martxan jartzeko. Bai, baina, apur bat, egoera hauek hartzen arrazoia edo da, gidaritza ez dela bakarrik momentu puntualetan egin beharreko gauza bat, baizik eta momentu puntualetan egon daitezke bakarrik. Beste egoera bat, 8 urteko haur batek familiarekin bazkaltzen duenean, sukaldean, badukate telebista, eta ikusten dago albistegia. Bai? Zertarako? Jolin, informatzeko. Gurasoek badaukagu horretarako eskubidea, ez da? Norekin? Familia elkarrekin. Telebista ikusten dugu, baina denok elkarrekin. Ideala. Bazkaltzeko orduan, sukaldean, lasai, eta zenbat denbora, 30, 45 minutu, segun prisa, ez? Zelan bazkaltzen dugu. Kasu honetan, a priori, pentsatzen da, familian gaudenean teknologia konsumitzen, badala puntu bat, aldeko puntu bat, denok gaude elkarrekin, eta baina albistegia denean, nik nire zalantza ditut. Nik albistegiak adibidez ditut ikusten, ez ditut soportatzen. Ez ditut soportatzen, beste modu batzutan informatzen az. Baina oso irudi krudelak agertzen die, tratamendua gaur egun komunikabideena da oso horiska, osea, dena oso morbosoa, oso... Nik ez nuke ontzat emango egoera hau. Naiz eta pentsatu, familian gaude hitz egin dezakegu, 8 urte dauka, jarrera kritikoa bideratu behar dugu berarekin, hau egiten badugu. Bai, ordan, kontuz, olako gauzekin ze bide laguntza igual kontzientea da, takit, noraino, ze galderak egin behar dira eta kontziente izateko berabe implikatu behar dugu,
eta esanguratsua, eurra agertzen diren edukiak agian ez dira modurik egokienak hori egiteko. Adibidez, nahi badugu, eta hau ikasgelara igual bideratuagoa dago, baina nahi badugu komunikabideen edukia landu ikasleekin, berriak atara du berria ikasgela. Eta hor egiten dagoena da, berrian agertzen diren albisteak eta moldatu gazten mailara, eta ematen diezu eduki berdina, baina beraia egokitua. Hori bai. Hori gelan lantzeko gainera oso ondo dago. Eta beraiekin, konsulta daiteke edo bestela, beste modu bat, baina telebista, justo albistegiak. Neguko egun euritxu eta hotz batean, gaur hotza euritxu ez da, baina 7 urteko haur batekin adibidez, ez? Telebista. Zertarako? Entretenitzeko, film bat ikusteko. Norekin? Gurasoekin, edo guraso eta nebarrebekin. Bazkaldu ondoren, horas muertas, ez? Gainera eurixa, hotza, lasai egon gelan, familian, eta 1,5-2 ordu, ez? Film bat. Esango duzue, denboran, igual, gehiegi da. Gero, pentsatu behar dugu, gero, egongo direla tabletarekin beste gozatzuk egiten, edo, orduan, denbora aldetik asko izan daiteke. Baina, agian, guk aukeratzen badugu filma, eta film hori, baldin bada, bere adinari egokituta, eta saiatzen bagara, ez konsumitzaile hutsak izaten hor ikusita jazta baizik, eta pizten apur bat, galderak egiten, apur bat, lanketa apur bat minimoa egiten, interesa pizteko, oso egokia da, naiz, eta 2 ordu egon eserita sedentarismoa paraban. Bai. Orduan, hor 7 urterekin adibidez, bai uste dut beharrezkoa dela gurasoen presentzia, naiz eta pentsatu ja oso autonomak direla, baina film baten atzean dauden lanketak, balioak eta bar, naiz eta marrazki bizidunekoa izan, hor behar dute gidaritza hori, behar dute. Ez pentsatu ja... Hemen gertatzen da. Badala bebain niretzat izan dezakedan momentu bat, ezta? Eta hori txikiekin gertatzen da, ez? Jarri, ikusi, eta ni egon naiteke apur bat lasai, kokotera, ez dut lorik egiten, edo gauzak egiten, edo lo egiten, edo... Baina, eta niri kostatzen ze momentu enten ez dut lorik egiten, baina guraso izateren barruan akonpainamendu hau ere badago. Eta askotan, pentsatzen dugu pantaila batek gure papera betetzen duela, eta ez du betetzen. Esfortzu bada guretzat? Bai. Baina mundu honetan, egoera honetan, bizitza tokatu zaigun momentu honetan, hori da gure papela guraso bezala. Ez bakarrik beste gauza batzuk egitea, edo erakustea nola ibiltzen den, edo bizikleta nola ibiltzen den, edo mendira joatea beraiekin, pelikula bat ikustea beraiekin ere bai, edade batera arte. Gure ardura da. Jaitsiko gara 6 urtera arte, bale? Orduan 6 urteko haur bat, larun bat goiz batean, gaur bezalako egun bat, joselako hotza, guazen gelditzera etxean apur bat, ez? Irtengo gara berandutxoago, eta bideojokoan arituko gara, bai? Edo tabletean adibidez. Entretenitzeko, denbora pasatzeko, guraso batekin, gozaldu ostean, egon gelan, edo izten deteke bere logelan ere bai, eta 30 minuturen bueltan. Nik uste dut oso ona dela. Oso ona dela, beraiekin partekatzea, beraien interes hori. 6 urteko hor bat da, bideojoko bat da, ja, alarma pizten di, 6 oso gaztea da, bideojokoa, tableta, txarra, zergatik. Zergatik, hor, bideojokoa aukeratzen badugu bizon artean, edo berak aukeratzen badu be, nik ezagutu nahike bere interesak zeintzu dien, edo bere ikasle taldea edo lagun artean zertaz ari die, ez? Eta konpartitu, bale, ez da mendira joatea, ez da igerilekura joatea, baina bere interesa da, hurbildu nadin, bere gana, ez? Zatik kostatzen zaigu hori onartzea. Igual etzai gustatzen, niri etzai gustatzen futbola. Eta urtetzen bagat, nire alaba edo semea futbolari, pues joan beharko naz partidotara. Pues joan beharko naz
jolastera beraiekin bideojokoetara, bestela ezin dut jarraipenik egin, ezin dut gidaritza digitalik egin, eta behar dute, bai? Nahi duzu esan zeo zer? Ez ikusi zaten mogitzen. Bueno, 3 gako, eta 3 gako esan horretik, atzogo nintzen jardunaldi batzutan, eta nik asko estimatzen duten pertsona batek, esan zauen esaldi bat asko gustau jatena. Gustatzen jatzue superheroien pelikulak? Bai, bai. Bueno, berak aipatzen zauen, teknologia da Thanos bezala. Es inevitable. Me encantó. Es inevitable, osea, ez batzuk esaten dago, ez, baina ni nire aurra apartatu ingo dut teknologiatik edo. A ber. Gu bizi gara, 21. mendean, Euskal Herrian, eskola edo ikastolara doazenean, badaukate ordenagailuarekin funtzionatu beharra, lan egingo dutenean, etorkizuneko algoritmoak beraiek idatziko dituzte, orduan, teknologia behar dute. Egon behar dira teknologiarekin harremanetan. Bai, orduan, gauza da, poliki eta modu kontziente batean, baina hor dago eta gure testuinguruaren parte da. Bai, orduan, txarra ona, oreka bilatzen saiatuko gara, eta hanka sartuko dugu. Baina guraso garen enean, eske hanka etengabe sartzen dugu, baina hori da gure ikasketa bebai, ez? Orduan, testuinguru honetan, 3 gako oso erraz. Alde batetik, aurrak ez dira natibo digitalak. Bai, gidaritza eta hezkuntza digitala behar dute. Eta hor badago liburu bat oso, niri asko gustatzen jaten eta da, los nativos digitales no existen. Bai, eta nahi baduzue, begiratu eta oso ondo, uste kapitulo bat ere jaitsi daitxekela debalde eta ikusteko apur bat nondi nora doan. Baina oso ondo dago. Bigarren gakoa, pantaiak onak eta txarrak dira. Bai? Orduan, erabileran eta horren kontzientzian dago gakoa. Eta orduan, 6 urteko haur bat ez da kontziente hortaz. Ez daukalako heldutasun nahikoa. Eta 12 edo 10 urteko ume bat, baldin eta espadaukau aurretik gidaritza bat eta hezkuntza bat, ere ez da hortaz kontziente izango. Gutako asko ere ez garelako kontziente. Zergatik ez dugulako gidaritzarik euki. Gure gurasoek zezekiten. Ez? Eta gero, azkena da, pentsatu eta erabaki. Eta hori da oso basikoa, oso oinarrizkoa, baina askotan ez dugu egiten. Eta hori bat ez da horri txikiekin. Venga, hartu mobila eta etxida zupakien apur bat, ez? Edo, vamos a hablar los mayores. Ez. Pentsatu, egin behar dugu kontziente gauzak. Eta horretarako, galdera horiek izan daitezke, eta igual beste batzuk bai, osea, ona ez nator ni esatera nire formuladerik egokiena, baina apur bat da klik hori egiteko. Vale? Eta ez gaitzala abiaduraren eta erosotasunaren inertziak eraman. Ze hori da gertatza jakuna. Hain da erosua ez, umia hor pelikula ikusten da, ni liburu bat irakurtzen edo. Bueno, bain tokatzen da, berarekin egotea. Bai? Orduan, hori da ez, marra horretan gu nun kokatzen garen. Eta nundik edaten dugun guk geure erabaki propioak hartzeko. Eta geuriak ondo egongo die. Guk hartu ditugulako eta guk pentsatzen dugulako beti gure aurren ongizatean. Eta gure ikasleen ongizatean. Bale? Hori izan da nire ekarpena. Realitatea apur bat ezagutu, apur bat gidaritza digitala zer dan argitu edo eta ze galdera hartu ditzakegun kontuan, eta egoera batzuk, zuek horren beste edo gehiago edukiko duzuela eskuartean, eta azken gako batzuk. Hemen, aurretik jarritzen euskane olako erreferentzia batzuk nahi izan eskero kontsultatzeko, eta beste barik, mila esker, zuen, seme-alabekin daukasun kezka hori gurekin lantzera etortzeagatik. Galderetarako itxiko tartetxo bat, ontxe, ez dakit hemen einzaiketzu, buruzu honien galdera, etxetik badu galderari, edo
edo bestela gu geuk engeke. Zuen artien badau galderarik? Eroneo hasiko naz bestela. Vale, nik Amaia, entzun izan zaut zeuri, hitz egiten honen inguruan, eta badaukotzu kontzeptu bat, esan da daukotzu kontzeptu bat, umezurtz digitalak. Ingozu horren inguruko apurtxo bat? Bai, hain justu be, umezurtz digitalen kontzeptua agertzen da los nativos digitales no existen liburuan, eta niresko gustatzegatez. Azken finean da, azaleratzia, karo, baldin eta eurak, baldin badauz, mundu digitalean aske, inongo gidalerrori gabe, inongo mugari gabe, inongo kontroli gabe, karo, dauz umezurtz, ez daukie referenterik. Eta gu sentitu dugu hori. Nik bentsat sentitu izan dut, karo, guk ez dauko referenterik. Orduan, bueno, askotan, zure zen honak edo, bueno, jantzi garenok badaukagu hortan jakintza, baina jantzi ez dien pertsonak euki dituzte egoera desegokiak edo katazkatsuak eta edo txapa beraz lan erabiltzen dugun, eske asko daukagu. Orduan, orain gu bagara gai eurei erreferentzia bat emateko, orduan ez ditzagun utzi hori aitza eta ama barik, edo guraso edo ezitzaile edo gida barik. Hori da umezurtza apur bat ez gelditzea, ez? Eta natibo digitaletik pentsatzea umezurtz digitalak dila. Vale. Karpenik egin? Bueno, ondo ezin hobeto, azaldu du zer den. Pentsatu behar duguna da, bizitzako beste arloetan bai laguntzen gidatzen ditugula, ondoan gaudela. Izan daiteke, ez dakite, osasunean, bueno, txikitatik gaude esaten, nola jan behar duten, zer jan behar duten, postura, txiki-txikia dianean jartzen diala holankak, eseri ondo, bai, hortxe gaude, eta pixka komplikatzen danean, medikuaren gana ere eramaten dugu. Eta gauza simpleetan ere hortxe gaude, adibidez, zebrabide bat pasatzeko, zenbat denboran zehar gaude hori irakasten. Hasieran egiten dugu eskutik helduta, benga goazen, begiratu abialdetara, orain pasatu gaitezke, goazen, gero egingo dugu elkarrekin baino ja eskua eman gabe, iritsiko da momentu bat, agian gu zebrabidean alde batean gelditzen garela, eta venga, segi, lagunen ganan, baina egongo naiz hemen begira, iritsiko da eguna ere, bakarrik juten diana, eta etxetik ja bakarrik irtetzen dira, eta hala ere, esango digu, kontuz zebrabidea pasatzerakoan, kontuz errepidea gurutzatzerakoan. Hori urtetako prozesua da, laguntza, gidaritza, arlo honetan berdin. Egiten badugu osasunean, egiten badugu beste mota bateko segurtasunean, digitalki ere behar gaituzte. Eta pixkat. Eta horri, gehitu bardatza goza bat, igual ez duguna ipatu baina arte, modu zuzenean, eta da, eredu izatearena. Eta hor dago, hor daukogu, meloi bat, zabaltzen badugu, ez dugu jaten, Ez dugu jaten. Ze, klaro, zebrabidearekin gertatzen da, eta eske, nik gaur goizan egin dut. Bale? Osea, ni aurrekin natorrenean, Elizatik etortzen naz, zebrabidea pasatzen dut, eta gero plazara igotzen gare. Eta gaur etorri naz, toaletxe. Eta orduan, egin dut, Elizara ez nazartu, zuzenean pasatu naz. Nik hori ez dut egiten umen aurrean, baina ez neuke egin beharko, umeak ez daudenean, orduan. Teknologiakin gertatzen jaku. Eurei esaten dut zau, ez, ezuk ezin dozu erabili, baina gero gaude horra. Eta, ama, baina, itxoin, laneko gauza bat da. Eta hori egiten dugu, edo laneko gauza bat da esaten, eta orduan, eredu izatea ere bada horren parte. Ze, karo, gu gaudenean gorri dago, hiri batean. Gorri dago, eta zu hor, itxoin maitia. Eta ikusten dozu ez datorrela kotxerik.
Eta ama, baina ez da, baina gorri dago, maitia, ikusten dozu gorri dela, ezin da pasatu. Eta zu hor, jode, nor jarriko da berde, baina ezin zara pasatu. Eta hortaz kontzen da, hor, inork ez dauka zalantzarik, pantailekin berdin. Pantailekin berdin, esan dago, ezin da erabili, baskaltzen gauden bitartean. Eta jo egiten dau telefonoak. Ez hartu, ez baina da, oso urgente, ez hartu. Ya está. Ez dugu amaituko, Ez. Zerbait esan behar nuen eta urrengo galderara pasatuko dugu, ze bestela gaur ez dugu baskalduko eta ez da plana. Niri ezitzaile moduan asko kezkatzen hau guraso ez da entzuten ez da? Zabali dut, Bai. Guraso... Ez da zuen entzuten? Etxekoak igual ez? Irakasle. Bai? Bale, bai ez da. Irakasle moduan asko kezkatzen nau neuri, ama moduan, eta irakasle moduan, elkarrizketa askotan ez da, gurasoekin enkitzen ditugun elkarrizketa pertsonal askotan, gero eta gehiago ez, urtiak pasabala, gero eta gehiago urteten da pantailen gaia bertan elkarrizketan, ez, gurasoen ardura. Eta bai igarten gabitzena da, nik adidez laugarren maila horretan, aurreko baten guraso batekin eukin hauen elkarrizketa, eta esatez usten, oso kezkatute hauela, eurak autu bat indabielako, badakixerako mugikorra noiz eskenikutzin, ez da, zenbat urtekin, ero horraino gureko laukila aguantatzia, baina laugarren mailan ja, gero eta ohiko hau da mugikorrak jasotzia, opari moduan, edo gurera moduan, ez da? Orduan, zein da gurasuak ukitzen duen ez da gure artean, edo gizarteak ez da? Nik ez gura, baina espotzaten muten sozialki gelditzuleike, ez da? Baztertuta, ez da nire mugikorra sartzen da WhatsApp horretan, lagun talde horretan, zure mugikorra dau, jota fuego, tintan, tantan, mesua jasotzen, orduan, bada hor sortzen den kezka bat, guraso moduan, noixemun, zuk argi daukutzu, baina presio bada, gero eta azkarrago azten dielako hartzen, erabilera ez da bate egokiz ez da, zer denbora nadalitz hor sartu eta urten horretan, eta hor sortzen da gero, hori da niretako arazo bat, baina beste bat horrek ekartzen dagoena da, hain gazte izan dabe, hain kontzientzia gutxi dau, zelan esan gauzak mugikorren bitxartez. Ze erresa da, gauza okerrak mugikorren bitxartez esatzi. Ez da, aurpegira esaten ez ditugun horrek, eta horrek ekartzen ditun gatazka guztiaia, laugarren mailara, ondikan, bataldia sortzen da bien momentu baten, zure leku ez tozunean topa, heldutasun horire ondikan estanean harremanetan oso egonkorra. Orduan, gero eta gehiaguta dien gurasuak horren inguruan hitz egiten da bila. Bat da, pantailak euren etxin aukien presentzia eta zezaila itxasakin arau eta limite horrek jartzia, niretako oso importantia, eredu izatia horretan izta, eta beste alde batetik horrek sozialki eragiten da bilen gatazkatxo hori. Eta ez dakidan galdera, erodan ez dakidauen erantzunik horretarak ez da. Bueno, hausnarketa galdera dana da hor, pak batean. Hasiko naiz adinan kontuarekin, ze agian, bueno, ez duzu bota galdera, baina olako itzaldietan publikoaren galderetako bat hori da, ez? Ze adinetan, eman. Bai irakurri dudanagatik, bai nire ikerketagatik, nire erantzuna beti da ez dagola adinik. Bai, onartzen dut, badaudela guraso batzuk, adina jarri dutela, ez? 16 urte, bueno, badago horre taldetxo bat, ez? 16 urtera arte ez ematearen aldekoak direla. Nere zalantza edo nere keska da hori egiten denean, ea dan 16 urte dialako, ez?
adin bat jarri dugulako, edo 16 urte bitartean lanketa bat egiten dugulako. Hau da, niri 16 urte betetzen dituenean, 16 urte dituelako mobila ematen badiogu, baina aurretik ez badugu hitz egin erabilerari buruz, segurtasunari buruz, gaitasun kritikoari buruz, ez dakit, hori den adin egokia. Aldiz, agian, umearen arabera, 14 urtekin eman aldiogu, aurretik ere erabili du gurea, hitz egin dugu zenbait gauzei buruz, badaude arau eta lanketa badago, eta agian 14 urte izan daiteke adin egokia. Orduan, ez izatea, hemen da arauei buruz hitz egin dugunean, ez mugatu denborara, kontu honekin nik egingo nuke gauza bera, ez mugatu zenbakira, mugatu edo kontuan hartu hori adosterakoan zenolako lanketa egon den, zenolako garapena duen ume horrek, zenolako heldutasuna duen, bai? Egia da, batzutan erabaki dezakegula hori atzeratzea eta horrek sortu dezakela bazterketa, bai? Eta hori arazo bat da, ze inork ez du nahi bere seme-alaba aldetik kanpo egotea. Hor, benetan uste badu ez dala momentua mugikorra emateko, indartu beharko genituzke beste, ume horren beste alderdi batzuk, naizta mugikorra ezuki, kanpoan ez gelditzeko, bai? Eta agian, eta batez ere gaur hemen egonda, ez dala, herri, ez da hiri bat, hirietan gauza hauek zailagoa dira, baina agian egin behar dana da talde bezala honi buruz hausnartzea eta pixkat talde bezala erabaki batzuk hartzea. Badakit dala oso gauza pertsonala, oso familiarra, baina goazen aprobetxatzera leku txiki edo testuinguru hurbil batean gaudela, gure seme-alaben guraso guztiak ezagutzen ditugula, agian hirietan hori zailagoa da, eta zergatik ez, dakit, 3. mailan elkartzen gara honi buruz hitz egiten dugu, ikusten dugu nolakoak diren gure umez, behar duten, ez? Eta talde bezala jartzen dugu olako helburu bat, adin bat, zenbaki bat. Zergatik, oso zaila da, helburu hori lortzea bakarka. Arlo guztietan bezala oso zaila da bakarka lan egitea, baina honetan are gehiago. Talde bezala egiten badugu, nire ustez, eramangarriagoa da, familia bezala, ezetz esan behar dugun guztietan, eta gainera ekiditen dugu bazterketa posible honi. Raquel, txatian justo guraso batek hori adierazten da. Gurasoen artean hitz egin dabiela, telefonoan buruan, WhatsAppan izerabili, eta guzti hori. Familietako ortigoia ez da, gako potologa da hori. Horre, asuntoa... Ez, bota. Ez, horra asuntoa da, nire bintzat, eta ez dakit, oso modu finean heldu jat, baina hemendik be, hemen atxabaltan alako ekimenak da zela. Baina normalean, eta bueltatzen az, Raquelen diskursaren hasierara, alarmismo, informazioa danez, prisma negatibotik eta alarmismotik, eiten dana da, adostu oso adin berandura begira, bai? Eta nik uste dut, behitu, irakurri nagoen joan zan hastian elkarrizketa bat, partekatu nagoen sarian bebai, eta Estatu Batuetako ikerlari batek esaten zauen, mobila emon behar jakiela umiei 13 urte bete baino lehen. Zergatik? Eta oso ondo argudiatzen zauen. Esaten zauen 13 urte baino lehen, ume batek, ziurrenik jasoko dituela bere gurasuen gomendisuak. Eta 13 urtetik gora, emuten dotzagun momentuan, esango da, zu neriz esan biztazo. Orduan, ez dut esaten mobila alik eta lehenen emon behar jakienik, baina emon behar jakien momentu baten non prest dauzen gure bidelaguntza hori jasoteko. Ze bestela, itxeiten badugu momentu batera da zela ansiedadez jota
mobila ukitzeko, gero izango da, bueno, murgilduko die mobilan, eta ez gaitxuzta entzungo. Eta orduan, gidaritza hori egitea oso zaila izango da. Orduan, bueno, niri guztau jaten asko elkarrezketa hori, bueno, ordura arte ez nolako prisma horretatik begiratu mobila ematearen kontua, baina, klaro, baina nik beti paralelismo iguala jartzen dut, etxeko giltzak. Etxeko giltzak, diardura bat, tela, Eta noizen moten dut, ez dugu adosten noizen mun etxeko giltzak denon artean. Ze, ume bakoitzaren garapena eta heldutasun maila desberdina da. Igual Rakelen umea izango da super, super heldua 9 urterekin, eta nirea 13 edo 12 da kakaume bat ondion. Ulertu zentzu honenian, Orduan, karo, estandarizazioa oso zaila da. Ze umien artean garapena badaki guzelakoa dan. Ez da danok patroi beretik moztuta gauzela. Eta are gutxi hau heldutasun mailan. Estimulo desberdina jaso ditugulako, anaiarre baditugulako edo ez. Osea, ez da hain erreza adostia. Ez dut esaten ezin danekin, baina aldagai asko hartu bider direla kontuan, eta aldagai horrek askotan mai gaineratzeko, ez dala, eta zer, 12, eta ja, eta... Porque, karo, prisia dauko eta gero joan bigare igeriketara umiakin. Eta adostu behar dugu dida baten. Komplexua da. Eta ertz asko dituen erabakia. Eta ipatu ezu ere, kontzientzia. Eta hemen atako naiz pizkatu men alde. Zesaten dugu, klaro, eske... joera da edo ohitura da, ez da gila nola deitu, 12 urterekin. Ez badute lehenago lortu, 12 urterekin, ez DBH-era salto horrekin mugikorra lortzen dutela. Ja, ez dakit gurasoen nekeagatik, edo... Bueno, eta askotan diskursoa da, klaro, eske 10, 12, 14 urteko umeek ez dute kontzientziarik olakorik erabiltzeko. Pues batzutan, eta hau da, gaia eskoletan ere landu izan dudalako, beti LH 4-6 mailan, eta neri askotan erakutsi diate helduek, baina kontzientzia gehiago dutela. Hitz egiten dugunean WhatsAppeko taldei buruz, errespetu faltei buruz, WhatsAppean edo beste dozein komunikaziorako aplikazio, esaten dugu WhatsAppa gure artean gehien erabiltzen dalako. Nik helduen artean gauza oso itxusiak ikusi ditut. Kuadrillan bertan, Eta gauzatzu ez adezula, baina, zuetariko zenbateri gertatu zaio lagun batek idatzi, eta momentuan ez duzuelako erantzun, ezin zenutelako edo zenutelako nahi, etzan momentua, laguna zerratu dela. Eske irakurri duzu, tik urdina atea da, eta ez nauzu erantzun. Eta hori helduen artean gertatzen da. Eta aldiz, hitz egiten dezu umeekin, eta askok esaten dizute. Agian irakurri alzuen, baina momentuan ezin zuen erantzun. Ezke batzutan, helduek, baina kontzientzia gehiago erakusten dute. Orduan, bai, badakigu, txikiak direla, asko dutela guaindik garatzeko, emozionalki, kognitiboki, bai, hau da, ez da tresna bat hola eta hola emateko, baina kontzientzia badute, txikiak izan arren, tontoak ez dira, zentzurretan. Eta esaten dago, ume batekin adostu danean, tabletian, zer ikusita zenba denporaz, ezta? Bukatzeko ordua heltzen danean, azarretik eta bere burutik kanpo munduan ikintzen duzta, bere honetik kanpo honetik ateratan duzela, jartzen denean, zelan kudeatu daiteke emozio hori. Edo zer egin daiteke horrela, urrengo batean, horrela ez kokatu bezala. Zer bat urte dugu? Ez da jartzen. Zeia marrurteko. Claro, eske... nik paralelismo hitzela egiten dut 3 urteko ume batekin. Zer nahi dut, nik uste dut ez dela hainbeste pantaila berarekin lotuta, baizik eta nahi duenean egiteko nahi horrekin, eta frustrazioa hor dago, edo eson hartzea ezin duela egin nahi duena.
Baina askotan, tematzen gare, klaro, pantalla da, eta hemen nik behintzat, nire begiradatik, pantalla ez da arazoa. Pantalla da, ume horrekin landu behar duguna da, onartzea, bukatu da eta jazta, eta baina ez da momentu hori egiteko, baina hori nik uste dut guraso moduan beste pantalla ez diren beste gauza batzuekin gertatzen zaigula be bai, ez? Ez dakit, begiratzen dut kamarara hor zaudelako aletu esunak, ez? Ez dakit izan daiteke, ez dakit, makarroiak eman dizkiozulako eta bukatu dira eta gehiago nahi du, baina ez dauka, izozki bat nahi du eta ez dauka, edo nize dakit, badaude, olako milaka egoera, horren pareko jar daitezkenak eta emozioa bera da. Orduan, pantaiak sortzen dauena da, eta egia da, estimulo oso deigarria die eta dependentzia sortzen dau. Horregatik kontrolatu behar dugu bere erabilera. Baina kudeak eta ez neuke alderatuko beste egoera batzuekin sor daitezkenekin. Eta beste bat galdetzen dau, sare sozialak ondo kudeatzeko gomendiorik. Aber badukutzuen. Barita magiko horrek. Eukiko banu barita magika. Zinen hemen egongo. Ja, hori pentsatzen ari nintzen. Sare sozialak ondo kudeatzeko. Vale. Eta hemen denborara mugatzeko, bai, ez egoteko atzalde osoa. 2 gauza aipatuko nituzke. 3. Batetik, pribatutasunaren konfigurazioa. Bai, askotan ahazten zaigu. Gaur egun erabiltzen ditugun sare sozialen kasuan, bai, pribatutasuna konfiguratzeko aukerak oso gutxi dira. Baina, badaude. Eta horiek ezagutu behar ditugu. Bai, eta gainera hori egin dezakegu familian. Bale, profil bat egingo duzu, ez dakit, Instagramen. Bai? Vale, profila sortzerakoan sartuko gara esarpenetara eta ikusiko dugu gure esku zer dagoen konfiguratzeko eta nola konfiguratuko dugu. Vale, zure kontua ze izango da, publikoa edo pribatua? Pribatua, zergatik. Publikoa, zergatik. Bai? Vale, pribatua baldima da horrek zer esan nahi du. Ez, nire jarraitzaia izan nahi duena baimena eskatu behar dit. Ja, baina gero, baimen jasotzen dituzun eskaera guzti horiek onartzen baituzu, bai, ze puntutaraino da. Vale, publikoa jarriko ezu, badakizu zer den kontu bat publiko edukitzea. Hori eukiko ezu kontuan zerbait argitaratzerakoan. Baina, hori ez badugu egiten, ez dia konstiente, ez dute jakingo nolakoa den euren sare sozial horretako profila, eta hori askotan gertatzen da. Joaten gara, 6. mailako geletara, galdetzen dugu, sare sozialak dituzue, askoren erantzuna da, bai, eta galdetzen dugunean nolakoa da, zuen profila, askoren erantzuna da, ez dakit. Gehiengoak esaten dugu, pribatua daukatela, batzuk esaten digute publikoa, eta askotan, irakaslearen jarrera da, publikoa, kontu publikoa. Neri gehiago arduratzen dit, beste hoiek ez dakitenak. Orduan, guazen gauza hoiek elkarrekin begiratzera eta elkarrekin konfiguratzera. 2. Oso konstiente izan bargara sare sozialen, ez dakit, norarte iristen diren, bai? Eta lantzea pixkanaka hor partekatzen duguna dala gure bizitza, bai? Ze oso zaila da, ezberdintzea horre zer den intimitatea, zer den pribatutasuna, zergatik, sare sozialak erabiltzen ditugu. Gailu txiki batean, gurekin, bale? Oso modu intimoan, individualean, gure etxean, sofan, oean gaudenean, bai, gure gelan gaudenean, eta oso erraz egiten zaigu, testu inguru horretan, gauza, pertsonalak partekatzea. Eta hasten zaigu, ze nora dagoen irekita sare sozial hori. Orduan pixkat hori intimitatearen, pribatutasunaren
kontzeptu horiek nire ustez landu behar dira, ez? Norarte iritsi nahi dugun, eta pribatutasunari buruz ari garenean gogoratzea ez dela bakarrik ez esatea nun bizi garen. Bai? Hori baino gehiago dela. Ari gara etengabe informazioa eskaintzen. Argazki bat jartzen dugunean ari gara esaten nun gauden. Bai? Gero esaten dugu, eske zure helbidea ez eman. Pues jartzen badezu zure balkoiko argazki bat, igual ja badakigu nun bizi zaren, ez? Edo adibidez, nortzu diren nire jarraitzaileak. Informazio pila ematen du horrek guri buruz. Osa, zu esartzen mazarete, nire Twitterren eta begiratu zeintzu diren ze pertsonei jarraitzen didan, ez? Badakizue gutxi gora bera nire interesak zeintzu dian. Eta segun zera aurkitzen duzuen, gauza bat pentsatuko duzuen niri buruz edo beste bat, ez? Orduan pixkat horri buruz hausnartu. Eta hirugarren gauza, konturatzea sare sozialetan ari garela pertsonekin. Bai? Eta bai, zaindu behar dut nire burua, zaindu behar dut ze kontatzen dudan, zaindu behar dut ze nolako argazkiak partekatzen ditudan, bai nire irudia zaintzeagatik, baita argazki horiek beste nun baiten agertu aldialako, baino baita garrantzitsua errespetua eta empatia. Eta hori oso zaila egiten zaigu. Beraiei, umei, baino baita helduoi. Zergatik berdina gure etxean gaude, mugikor batekin, bai, ez daukagu bestearen aurpegia aurrean. Eta botatzea edo zer gauza, bai, mingarria izan daitekena ez dugu ikusiko pertsona horren aurpegia, nola mindu dugun. Eta hori zaindu barrekoa. Orduan, bueno. Eta hori guztia oso konplexua da. Oso konplexua da. Guri kostatzen bazaigu imaginatu 10 urteko ume bati. Orduan, hor dago erantzuna zergatik sare sozialak ez diren ume txikientzat. Orduan, berriz gatoz ez, umeen adinera, heldutasun mailera, ze hor abstrakzioa dago, hor dago empatia, hor dago, oso konplexua da. Orduan, zaindu ditzagun ez ekidin, baina babestu ditzagun, eta poliki eman aukera mundu hori ezagutzeko, baina poliki, konplexua da. Beste gai bat agertzen dana hemen da, eta niretako aspaldi entzuten abile, Fortnite jolasaren... Hombre, claro. Kezka. Asko hitz egin dut, ja. Bai, a ber, bota, lagunduko txadarrak. Fortnitean inguruan komentatzen dana da hori, sortarazten dauen kezka, ez da? Osea, ez duzu nahi, guraso moduan, lehengo hori da, ez da? Ez duzu nahi, baina Fortniterako danak konektatu behar die, harreman bat sortzen da hor, eta zeuria ez da konektatzen, eta horrek ekartzen da ona, ez konektatziak harremanetarako, gehi, jolas horrek daukon edukia zure seme-alaben dako, ez da? Bai, nik uste dut bigarren horretan jarri behar da arreta, ez? Osea, nire ustez ezin dana egin da nire umea ere parte izateko, sozialki onartua izateko, edo zein eduki kontsumitu dezala, ez? Ez. Osea, badaude lehentasunak eta nik ez dakit ze pegi dauko horrek. Pegi ezagutuko dozue, da bideojokoen kalifikazioa ze adinetarako dagoen bideratua, eta 12 baldin bada, eta nire semeak baldin baditu 8, badakit oso zaila dela. Baina ni nahiko zurruna naz hortan. Esan nahi dut, igual Fortnite ez da, Raquel ez da ni bezain zurruna, Hemen, ados gaude gauza batzutan, da beste gauza batzutan, bat da malguagoa, beste itxiagoa, baina pegi 12 bada, ez da pegi 7, sentitzen dut. Eta ez dakit, hori da beste gauza, berriro gabiltza paralelismoak egiten, baina eske nire lagun guztiak 3 datoz, zu ez. Ez dakit, hori ni bizi izan dut, zuek ez? Jazta, eta daukagu trauma beren bat? Ez da? Batzuk, baina gutxi bat. Ni daukatu entxe bertan nire ama hemen. Claro, eta zure laguna lehiotik botatzen bada, zu atzetik zoaz, edo...
Hemen daukatu antxe. Gaur egun emuten dau, eta igual gabiltza beste gauzatutera, trascendentzia beste gauzatutan jartzen, baina guraso moduan egin behar dugula dana perfecto. Eta gainera danok konsensuan eta barkatu, baina ez. Familia bakoitzak erabaki batzuk hartzen ditu, eta zure kasuan iruditzen bajatzu Fortnite ez dela zure seme edo alabarentzat egokia, sentitzen dut. Zu zara guraso, zuk daukazu irizpide hezitzaile pedagogiko, ez? Eta onartu behar du zure seme alabak. Igual Rakeleko ez dago bat zango du. Vale, imaginatzen dituzu guain gure arteko kafeak, ezta? Vale. Amaiak aipatu du Pegi, vale? Pegi da, bideojokoak, barkatu, aztertzen dituzte, eta gomendatutako gutxieneko adina jartzen zaie, bai? Horrek ez du esan nahi, 12 urteko ume batek badakiela horretara jolasten, bai? Ze guk 12 baino gehiago ditugu, eta ziur Fortniteen aurrean jartzen gara, eta bai? Ze askotan, pixkat nahazten da, ez? Adin hori eta jolasteko gaitasuna. Ez, gehiago doa eduki aldetik. Egiten dutena da edukia aztertu eta edukiaren egokitasuna nolabait neurtu. Bai? Adibidez FIFA. Bai? FIFaren pegia da 3. Bai? Niri adibide hori zait asko gustatzen. Baina oso adierazgarria da. Ze FIFA, klaro, futbola da, 3 urtekoentzat egokia da, baina niri alabari FIFA ematen diot, eta, nola funtzionatzen da honek. Ez da jolasteko. Ze aztertzen dute adibidez, pertsonaien errealismo maila, ez da berdina muñekito bat izatea, edo ja pertsona itxura duen pertsonai bat. Ikusten dute ze pertsonatan jolasten den, ez da berdina muñekitoak disparo bat egitea, edo ikustea beso bat, zurea izango balitz bezala, eta disparoa botatzea, bai? Gero violentziarik dagoen, prostituzioa dagoen, violentziaren barruan, adibidez, begiratzen dute odola dagoen edo ez, eta Fortniteen ez dago, askok esaten duzu, eta zeba ez da 18, 12 beharrean. Badakitelako zertan ari diren, bideojokoa sortzerakoan. Nik gehitu nahiko nuke da Pegi hori, referente bada, baina kontuan hartzea hori dela eduki aldetik. Itxura eta jolasteko moduagatik. Baina beste kontu bada, jolas horrek sortzen duena. Jolas guztia daude prestatuta guri nolabaiteko urduritasuna emateko, hor sentitzeko takite, ez dia tximeletak, baina tripan, Tetrisa gaur atzaldean hartzen mazue aspaldiko makinita hori seguro berriro sentitzen duzuela hori. Eta gero, onlako jolas komplexuek sortzen dute urduritasun hori, estres hori, baina maila altuago batean. Zergatik, ze Fortniteen kasuan ez da oso jolas askarra. Oso partida askarrak dira, etengabe ibili behar gara estrategikoak izaten, pentsatzen, egiten, gauza asko begiratu behar ditugu, begi esku koordinazio hori izan behar da, baina super askarra, eta ikusi behar duguna da hori, jolasak zenolako emozioak sortzen dituen jolasten ari den pertsonaren gan. Eta hori, agian, 12 urteko batek ondo kudeatu dezake, eta ondo dago, Pegi jartzen du horre 12, baina uki dezaket 15 urteko seme alaba bat, Fortniteen jolasterakoan, edukia, hor, Pegik erabaki du, ja ez dala hain ez egokia, baina eske emozionalki ez daki kudeatzen. Jolasten dagoen bitartean dago, ez dala nere seme alaba. Eta gainera, jolasten amaitzen duenean ere, ez da bakarrik jolasten ari denean, gero, jolasten ez duenean ere nola dagoen. Orduan, Fortniteen kasuan arazoetako bat izan da hori. Eskatzen duela Fortnitek emozioen kudeak eta estrategia potenteak. Eta hor daudela jolasten 8, 9, 10 urteko umeak.
bai? Ez dutena, guzti hori kudeatzeko gaitasunik, bai? Orduan, bueno, bai, edukia, baina baita aberse sortzen digun. Vale. Ez dau galderaik? Bai, ajaion. Argi geratu da gidaritza ezinbestekoa dela, eta nahiz da 17 urte eduki espaduk gidaritzatik eduki, ez dela egokisa izango, ez? Baina alrebez, ontsa esan osunakin lotuta gainera, badauz gauza batzuk adin jakin baten, simplemente ez daukusunik gaitasunik gestionatzeko. Eta nik ustot mugikorranaz hor geratu nazen, mugikorrana esan duzuenean, giltzen adibidea jarri oso eta egisa edutasunaz badoiala, baina mugikorra ez da bakarrik etxeko atia zabaltzen. Osea, zabaltzen dut mundu batera, hori, sare sozialak eta hor, kontzientzia eukitzia 10 urtekin edo 12 urtekin, horren atzian dauenaz ez dauki abstrakziorako gaitasun hori. Orduan, nire galderia da, badagoelako, adibidez, sare sozialetan sartu lehizke 10 urtekin ordenadoretik, baina ez dauki poltsikoan denbora ganean. Igual badagoelako progresio bat, ez dakit, 10 urtekin jarri geke portatilan begiratzen eta sare sozialen horren kontzientzia, pribatutasunan kontzientzia hartzen, eta gero, ja abstrakziorako beste gaitasun badukienean, ez dagoelako adin minimorik gauza batzutarako. Ez da berez, esan nahi dute, mundu hontan gabitzenok, nik uste dut eraikitzen ari garela apur bat guzti hau. Zoin dau kezka hau, ez? Ari garelako etorkizune belaunaldietan hori ikusten, ez? Orduan ez dago sistematizatuta edo ondo mailakatuta, ez ba, 10 urtekin hau, ez dakiz zer. Baina egisa da, ez dela berdina ordenagailu baten eta telefono baten. Edo apuretan bostazo apur bat gehiago, telefonoan be, ez da berdina, karo, esaten dugu telefonoa eukitzia, eta ja pentsatzen dugu telefonoa eukitzia dela, ja dana, telefonoan dana eukitzia. Baina, karo, ez daukagu zetan emun telefono bat datuekin. Osa, egisa da wifi-sakin gero konektatzen diela, ez dakin jartzen dieta konektatzen dira, baina, esan gurot, ez pentsa hoia telefonua ematea atxila dana libre euki aldoguna. Bitartekaritzarako tresnak eta estrategiak badauz. Eta hor, tartian, kapauleizke gauza batzuk. Ni gaur egunen askapatzen alde, baina, klaro, ni ez nauzuen egoeran, bez? Hemendik 6 urtera ingo berba. Baina esan gurot, ordenagailuan, igual ordenagailua be, akompainamendu etxeko pantaia ondisa da, goza bizon artean ikuste ditugu, errezagoa da, eta gero poliki-poliki, tabletera pasau, egon lehiko lako transizio bat. Eta gero ja poltsikoan eraman aldozun gauza bat, eta ja zurekin doiena, ez? Baina zoritxarrez, edo ez dakit zorionez da, baina ez dago estandarizatuta noiz zer. Eta egisa da ez tala giltzen edabide iguala, paralelismoak nik beti erabiltzen ditut, apur bat klik itzen laguntzen duztielako, baina evidentemente, mobil batek zabaltzen dutzen mundua ez da giltza batzuk emuten dutzuena. Baina heldutasuna horregatik da hain subjektiboa bai. Nik ez dut uste posible izango da, nik noizbait estandarizatzia hau modu baten. Hezkuntzan da zen gauza asko moduen. Kontua da, segundo bat, kontua da oso berria dala guzti hau. Oindala 10 urte, 10 urtekumek ez eukaten mugikorrik. Orduan, claro, ikerketa hortxe dago eta bueno, ari gara, baina, claro, guaindiko datuak oso gutxi dira. Orduan, ez dakite, bai, iritsiko da momentu bat, nola baiteko pautak eta markatuko diala. Baina guaingoz ezin da, ez dago daturik. Gai oso berria da. Onerako eta txarrerako. Eta bai, eta gauzak poliki egin aldira. Hasiera horretan ematen zaienean, agian kapatze hori baliabide tekniko horiek pixka kontrolatzeko, lagungarriak izan daitezke, batez ere, txikiak dialako. Gero ja 14 urterekin kontrol parental bat, bai, edo aste honetan ikusi dudala sare sozialetan 19 urteko neska bati gurasoek jarritako arauak, esaten zuten ez, 8 aurrera ezin duzu erabili, asteburutan bakarrik goizez, 19 urtekin, nahet esan,
bai, hasiera horretan adibidez, baliabide teknikoietaz baliatu algara, pixkat hori kontrolatzeko, daturik ez jartzea mugikorra ze ordutatik ze ordutara egongo dene piztuta, elkarrekin egin, eta pixkanaka, azkenean, bueltatuta giltzen horretara, askotan, giltzak ematen, nerekin behintzat horrela egin zuten, zergatik, giltzekin gertatzen dena da, adibide bat dugula, eredu bat, guk ere hori jaso dugu eta mugikorrarekin ez. Neri lehengo aldiz eman txeanean nire amak giltza, etxeko giltza, esan soka batekin. Bai? Eta gero iritsi zan momentu bat, bueno, venga, ja bero polit bat erosiko dugu, vale? Poltzikoan eramateko. Más o menos, berdina. Eta gero galdera zehazat. Aipatu dozunean, zabaldu dozunean ereduan meloia, doiala aurretik ni oso eredu txar konsideretan azela. Baina atentzioa munduz, zan dozu ez, itxi lareko gauza bat da. Osa, egisa da, mugikortasunak mugikorraken daukoten dependentzia oso ondisa da, ni oso internet salia izan naz, sortu zanetik, netako el invento de la leche, ez? Gero bere arrisku guzti horiek ikustotatenak, eta hori meta eta horrekin oso kezkatuta nao, eta dopamina eta hori aztertuta dabitzen ditzen gurekin esperimentu bat dabitzen, oso kezkatuta hortik, ez? Baina egisa da, ez da eredu txar izate horretan obia erakustia aurrei teknologia bai erabili aldala informatzeko, lanitzeko, erabili dozu, kontuz lanian nabil, baina eske lanian nabil, eske zu mobilakin zabil, bai, baina eske nabil, e-mail bat erantzuten, gero ez dakize artikulu irakurtzen bihar eman bidotelako hitzaldi bat honen inguruan, eta niretzako eskuragarrien daukaten tresna da, zuek hemen jolasten zabiltzien bitxarde, ez dakizela esan, orduan, niri hor bai talka bat sortzen jatera, nola eredu hori, ez, oso garbi daukot ona nazela izen bihar, ze, nahiko garbi daukot ez dotzatela uko bingo momentu zehat batzutan, eta ikusi guztiela. Orduan, ez dakitzetela zela bideratu hori batetik, eta gero bestia galdera zuzena, eduki eraikitzaile, esanguratsu, eta, adinana, nik hor zalantza gehiago dauko zeinan egokita zein ez, hauko gol batu, baina horretan, zute esan duzu, umezur digitalak, nik uste euskal umezur digitalak dala pasada bat. Eta handi daukot alaba bat, 9 urtekin, konfinamendu honekin, Netflix jarri gauen justo 3 hilabete lehenago edo. Familia batzuk elkartu ginen, ordurate ez gauen ezagutzen, kaput. Eta ikusten ditu, serie mierda batzuk, balore mierda batzukin, eta nik hola esate dutzat, baina, eta ze esan, ez da ugura nik esaten dutzat, han wize ikusi esate dutzat. Ez da ugura. Ja, nik esan dutzatelako, ez da ugura. Orduan, badaukatzue, baliabide batzuk dakitzuenak, arrakastatxuak diena adintarte horretan, hiela hori, esanguratsuak, eraikitzaileak, nik neu batzuk topetan dut, baina oso gutxi, eta gehienak erderaz gainera, eta hori galduta nau pixkat, gidaritza horretan zer eskaini, ez? Baitza. Eta nola doztu, eta... Bai, hor, lehenengo meloiarena, eredu izateana, nik uste dut ez dela, eta igual, mesua ez dut oso ondo azaldu, eta hemen ez da teknologia ez erabiltzea ze hori da eredu ona. Osa, nik uste dut, sinisten dut benetan, kompetentzia digitala beraiengan sustatzeko ikusi behar daue, aukerak eta nik erabiltzen dutela lanerako, informatzeko, aizialdirako, eta beti be horekan, Baina nik uste dut eta neu be, fijate, nagoela gai hontan, eta neu be nere burua ikusten dut laneko malgutasunaren mesedetan edo esker edo zoritxarrez edo, karo, daukogu aksesibilidadia edozin momentutan deitu aldotzuela, idatzi, eta guk be, sentitzen dugula, bizitzak eraman gaitxula, zurrunbi honetan, erantzun behar dozula momentuan, hori da egoera, orduen, ni nau jolasten, eta ni adibidez, nire testu inguruan, nire umiei estotzi edala izten, erortzenaz,
kontraesan hortan. Etxoin, eta gainera, etxoin, eta igual txikina urte terdikoa dau aulki baten gainean. Ama, eta nior, Dios, por favor. Vale, orduan, hori da testuinguru bat. Oin, guk eskatzen badotzagu, ordutegi batzuk, apur bat, kontrol batekin erabiltzia eta, geube kontrol horretan sartzia. Ez da ez erabiltzia. Ze erabili bere behar dago, gure bizitzan dago, gure egunerokotasunean, eta urenian bebai. Baina, bueno, saiatu eredu izaten aldanean, beste gozatutan moruan. Ez esan hitz satarrak, jolin, urteten jaku, noizi hemen bat, eta horretik, jazta, kabo, gure gaztelu guztia erori da, hankasartzen dugu, baina ez da inbeste ez erabiltzia eta hori izatea eredu ona. Bizi eta, nik nire alabakin erabiltzen dut, oindala, isa 2 urte, guazen eguraldisa ikustera, eta mobila berakin, eta gero ez dut zadizten, ez telebiztaz mobila, inja bai, baina lehen ez. Baina horretarako bai, bitu, hemen ikusiko dugu Euskal Herriko mapa, esan zu, bizarze, eguraldisa, bai, eguzkia urtengo da, eta ez dakit, bere paranoia gitzen ditu aixiakin, da ez dakit zer. Orduan, eredua zentzu hortan, eta ez, hori, ez dugu erabiliko mobila bazkaltzerakoan, da gero zu pasoi ez erabiltzera, kontraesan horiek batez bezaintzia. Eta gero, beste meloi edo angurria izango ditzake eduki euskaldunen erronka, ez? Hor, egin dira saiakera batzuk, egisa da Netflixen inguruan egon zela eztabaida bat, eta gero adostu zen, 6 ero izan bizala, baina ez dakit, hori nola gelditzuko dan egisa zen. Hor, ETV3 dauka aplikazio bat, adinka dauka sailkatuta bere edukia, eta hor dago aukera bat. Eta nik gero, zuekin hitzein ostian Maider eta Gurtzan, egonaz ikertzen apur bat, batez be aplikazioak. Eta ikusi dut, ez daukat mobila eskura, ikusi dut, nik daukat iPhone bat, esaten dut Apple Storetik begiratu dutelako, eta igual gero Google Playen gauza batzuk ez dauz, baina dauela enpresa bat, eta gainera ezagutzen hau dela Gestionet. Eta Gestionet enpresa horrek, ez dakit Eusko Jaurlaritzakin harremania edo Bizkaiko Foru Aldundiakin da inditzu aplikazio pila bat euskeraz. Itxoin, esango zuet batzuk lan, baina... Hemen, nik jaitxinitxun batzuk edadia dau naztuta, baina ipuin klasikoak, zenbakiat, gurot, hitz bihurriak, edadearen bila, historia aldatuz, entzun gogoratu, koko jokoa, letra magikoak, loturap, ulermenap, babel letrak, kuku, arkeologo, badauz gauzak, eta igual, eta nik ikusitxut, eta, ez dira inkutriak, askotan, baina askotan, modu kaseroan egiten dugu, aldogun moduan, eta, klaro, guk ez daukagu baliabide super teknikoak gauza marabillosoak itxeko, eta orduan, euskeraz itxen dien gauzak, itxen dien baldien enean, eta oso ikuspegi xumetik, baina enpresa hau teknologikoa da, eta, nik horri ikusi nitxun, aukera batzuk, euskeraz, gauza batzuk lantzeko, eta, ez da Fortnite. Eta seguramente ezingo dau Fortniteenkin lehiatu. Baina, azten badie beste batzuk uste diela, historia baten sartu eta gauzak aurkitu, eta, bagoaz pausoak ematen. Baina, da... Gabezi bat nik uste txikinagoa dien gehiago daukotzula, baina gero euren interesak beste batzuk die. Naiztan nahi izan, geratzen jake pixkat atzien dauena orokorrian, salbu espen gutxi batzukin. Hori da pelikule egita bezala, guan nahi duzu ez dakize pelikule ikusi
ez da euskeraz. Hor dauko kristal erronka. Hori ja da erronka komunidade osoarena, osea, euskal hiztunen erronka bat, bai. Ados. Esango nuke erronka dela euskara, baina horren gainetik beste erronka handiago badagola, eta da, zuk esan dezu, eduki ezigarriak, eduki egokiak, eta arrakastatsuak. Bi hoien arteko harremana batzutan dela inexistente. Orduan, euskararena hortxe dago, baina lehenguan lortu behar dago, eduki baliabide zigarri eta egoki hoiek arrakastatsuak izateat eta gainera euskaraz. Orduan, badugu lana. Erantzuten, nire kasuan edo gure etxean pasatzen dena da, ni hasinaz bideo jokoetatik guztiz aparte. Guztotetik aparte, ez dutela jolaztu bizitzak ez zertara. Orde nire ez, gu daukagu 8 urteko alaba bat, eta azten da eskatzen bideo jokoak, ez daukat ingo referentziarik, baina ipatu dozu epegi, eta baina igual ez, gestionetu horretatibi agertu daike, eta hitortik aratago ez, beste gomendiorik egon nahiken edo ze. Eta nire bizipena da nire interneta erabiltzen dut larrei, gauza egin dugu, ez da zulako erabilera maravilloso bat, baina gisa da, sare sozialak ez dute atentzio asko moten, eta konturatzen hori ez, alabak nausitzen doiez, eta baina Instagrameko kontu bat ikusteko, bizitzeko zer dan hori, baina egisa da dautela alako pereza moduko bat. Orduan, igual batzuk ikusten pasina, baina nireko, aplikazio horri bat deskartu bida, orduan ez dakit, igual batez da bideojokoen kasuan, hori da oso urrin dut jatzen gauza bat, ez daukot bidaritez, ikasi, ezer, eta ez da, pegi horretatik aparte, eta baina zentuzetik aparte, dagoen beste nunbait da begiratzen arteko, saltzeatzeko, bilatzeko, edo... Bale, oaintxe holan zuzenean ez naiz kapasa esateko webgune edo blog konkretuak, baina interneten badaude, ez? Izan daitezke ez dakit gurasoen blogak edo hezkuntzarekin lotuta dauden webguneak. Nun, batzutan enfokatzen dira bideojokoetan eta egiten dutela bai zerrendak eta baita batzutan hoien azterketa. Karo, gero horre gertatzen dena da, zuretzat ez bada oso gai interesgarria guzti hori irakurtzea ez dela erreza, baina hori tokatu zaigu. Ez naiz kapaz ointxe bertan, holan zuzenean, botatzeko leku konkretu bat, baina... Igual, lehen esan dut, nahiko vintage nazela, baina nik uste dut, ikusi... Barreitzen da. Ez, baina ikusi dut, nire hainbat, nire loban hausisenak daukago eta bat urte. Orduan, aspaldi... Eta joan nazen, beherantz joan dabe, badauzkat beste batzuk, eta danetan, modu bat bideojokoetan hasteko izan da Super Mario. Osea, Super Mario da gauza bat, guk bizi izan ginen lehengo pertsonan, urten zanean da, gu izan ginen lehengo konejio indiaz, baina da gauza bat, jarraitzen dagoena, olako, oso jolasteko gaitasunari begira, nahiko, arrunta da eta erraz harrapatzekoa, engantxatu egiten dago historiak, pertsonaiak bebai, gero aparte dau merchandising pila bat, ez dakiz, orduan, arrakastatxua da, jarraitzen dago elikatzen, eta nire iruditzen jat, bai izan leikela, modu bat, azteko, gero hortik, etorriko die beste batzuk, baina dau gainera kotxen, Mario Kart, dau Super Mario arrunta plataforma jokua, eta dauz beste hainbat, gero Smashin, lutxatakoa, baina Super Mario, nik uste dela mitikoa eta oso ona. Horri lotuta, eta ez da publizitatea egiteagatik, baina azkenean Super Mario Nintendorena da. Eta Nintendoren fokoa oso familiarra da. De hecho, horrela hasi zen eta horrela jarraitzen du. Eta aukera zeukan ere beste jolas mota batzutan sartzeko eta gehiago saltzeko, baina bai bere bideokonsolak eta bai ateatzen dituen bideo jokoak oso familiarrak dira, oso... Ez dakit, bai grafikoki, baina baita ere jolasteko moduagatik, ez? Beti
Mario Karten jolastu dezakezu zu bakarri, baina eske gainera jolastu zakegu lau. Just Dance, eta da soramena, porque hori da, orduan, bueno, bai, da bilatzea pixkat. Izan, onze sortu dien, gomendioen inguruko hortarako adibidez, aurreko konfinamentua bai etorri zaigu ondo, hainbat gauza aztertu dugu ikaslei bidaltzeko, eta orduan dauzare bat Amarauna, eta orduan Amaraunan batzutan agian ez die hain ludikoak daukate beste interes bat ere ezitzaile atzetik, nik uste dut hor horri horietan agertzen dien hainbat jolas eta hainbat bideo oso egokiak izan daitezkela, eta ondo zailkatuta dauz adineka. Hori da, ezitzaileek egiten dauen, da Eusko Jaurlaritzako sare bat? Hori da, Eusko Jaurlaritzako sarea, eta nik uste dut hor badauzela gauzak, igual ez hain ludikoak gure seme-alaba gureko luketen moduan, eta Mario moduan eta ez, baina guk bertatik beti iratzeko izan daiteke. Agian gertatzen dena da hori, hezitzaientzako, irakasleentzako sare gehiago daudela, webgune gehiago edo bilduma gehiago, eta etxeko testu ingurura eramateko, aisialdirako, agian ez daudela horren beste. Baina, bueno, aber egiten dugun hor remix bat. Alatare, ni bukatzen jateko, ordua pasaute da, eta berriketara zaila. Barkatu, men uste dut, Bueno, kokatzeko gu hirurok justo gara ludotekako langileak. Eta ikusten dugu eskolan eta familisetan bai urten dela eztabaida teknologiak eta pantailen inguruan, eta ondion badazela zalantzak eta iritziko kontra jarriak, baina guri adibidez ludotekara oindala gutxi ailegau jaku. Gurera etorten die 3-12 urteko aurrak, baina segun urtia eta hilabetea aldatzen doia. Orduan, karo, horren arabera itzen dugu guk bai. Egisa da, guk ludoteka bezala eta isialdian eskentzen dugun zerbitzu bat bezala, bai sinisten dugula, arnazgune bat aldala izan pantaietatik eta hartu aldoguna, baina, klaro, horrei araua debekoa izaten bada edo ez badotzau zarbidea izten be, ekiditen gabiz gaur egungo testu inguruan edo gaur egungo errealitatea. Eta, klaro, aurten etorri jaku, etorri da, ekidogu egoera bat, ludoteketan 10 urteko aur batzukin etorri diela mobilakin. Eta hartu dabiela betxuria mobilak kartzeko ludotekara. Eta, klaro, ez dakigu zein izan behar, dudak dauko, aber gure papela zein izan behar dan egoera horretan, gidaritza horretan, zein izango zen gure papela ludotekako ezitzaile moduan. Eta igual, hemen familixak eta da zela, zuen iritzia ematen badoz ongi etorri izango zen, zekaro. Hori da betikoa, hezkuntza arautua begiratzen da, ikusten da familiak eta hor, ez formala nun gelditzen da, ez? Zuen papera nik uste dut oso garrantzitsua dela, eta nik uste dut hor posible litzakela teknologia erabilitza gauza dinamikoak sortzeko aukera, ez dakit, QR-ak erabilitza edo jinkana modukoak planteauta, mobilak erabiltzea, baina beste modu bat, ez egotia mobilai denbora guztian begira. Baizik eta, edo zerbait sortzia eta eurek gero herrizai ekarpen bat itxia, ez dakit, imaginau, QR kodiekin oso ondo funtziona, on ja, karo, danok dakigu zer dan QR kode bat, baina lehen QR kodeekin itxiak jinkana bazan, como frikien gauza. Eta horre gauzak asko guzteta jakieba, igual, herritik igual ezin die mobiru, baina oin zauze berriro irustan, ez? Arrasaten, barkatu, izan dut dira, kokatu zaituztet hemen atxalde. Arrasaten berdan, zuen inguru, gertuko inguruan, nik uste QR kodiekin sortu aldo zuela. Eta hori, sartzen bozue interneten milaka adibide dauz, Ze Gasteizen izan zen, zelan zen, Gasteizkada, zelan zen hori. QR kodiekin ninjako ibilbidea eta orduan, mobilak askotan pentsatzen dugu erabili aldiela bakarrik, egoteko lan pantaila begira, baina gaztiekin, edo argazkiak eskatu atateko argazkiak izese, eta gero Instagrameko kontu bat euki, eta olako hashtagekin olako kolas moduko bat. Ez dakit, sartu aldi ez beti, baina leizke olako proiektutxuak sortu,
teknologia ardatzeuki aldauenak, baina helburua beste badana. Berriz ezagutu, edo inguruko, ez dakit, edo euskerazko gazapoak aurkitu herrixen, edo ni dakit. Osea, erabiltzea mobila, baina beste helburu bat lortzeko. Eta nik uste dut hor dauela gakua, gelan egiten duguna bezala. Ez zentratzia mobila dela protagonista. Baina niri ordu da sortzen jat, ze ludotekan dauku 3 urtetik 12 urtetarako aurrak. Osea, ez da daukagula 10, 11, 12 urteko aurrak. Azkenian 10 urteko aurronek ere dudie bai 3, 4, 5 urteko bendako. Eta bai, osea, nik bai holan plantauko naben, baina sortzegan ere dudak. Ez dakit. Osea, zeurak alda erabili euren mobilak ekartzen dabilako etxetik, baina besteanek ez daukie, bez. Ordan, bale, rol desberdinak jartzen die, eta bakoitzak bere egin beharrak eta ditzu, ez? Baina modu integratu batean nahi badozu proiektua sortu, osa igual pizkat konplexua bada. Baina nik uste dut egin aldiela gauzak, edo momentu baten banatu. Zer dut, ezitzaile bakarra ez da gongo. Orduan, momentu baten banatu lehizke taldiak eta egunero ez, baina noizia meinolako proiektutxo batein ikusteko, integratzeko, nik ez dut arazorik ikusten. Baina, bueno, ez da holan erantzuteko igual da kafetxo pare batekin, da boio batekin, seguro zeo urten gozala. Beste aukera bat izan daiteke, eta asko gustatzen zaia adibidez, errealitatea areagotuarekin jolastea, programazioko zerbait, bai, hor sormena, topera. Claro, segertatzen da, hor batzuk bali maukate mugikorra, beste batzuk ez, igual ziurtatu behar dugu ere ordenagailuren bat egotea, mugikorra ez dutenentzat, edo ere ez, ekintza horietan ez baztertzea inor. Eta garrantzitsua da, modu batean, hori ez, pixkanaka integratzea, bueno, unibertsitatean gaude biagara unibertsiteko irakasle, eta nire ikasleen kasuan, 19-20 urte, euren adina, eta iristen dira nire gana, ni pentsatzen, karo, teknologia erabili dute, txiki-txikeratik, edo behintzat gazte zirenetik, eta iristen dira, eta ez dakite zer egiten. Bale, WhatsAppa, Instagram, eta TikToka, menperatuta, baino ja. Osea, ez da posta elektronikoa. Orduan, ze garrantzitsua den ere, eta hor, nire ustez bien ekarpenak bateratzen dira, ikustea lanerako ere erabilgarria dela, eta nola erabili dezakegun lanerako, edo gauzak sortzeko, modu sortzailean, orduan, bueno, bai, buelta bat eman bar zaio gaiari, inor baztertu gabe, claro. Bai? Bueno. Bukatzeko, beure erantzuteko igual. Nik uste dut ludoteka hori ez, zuk esan duzuena, adina da 3-12 tartia ez. Esan duzuna, 19 urtekin holan entzia ez, litzake holan izan biharko, baina uste dut hori igual gehiago hezkuntza araututik landuriko litzaken gauza badala ez, eta ludotekek daukiela beste helburu bat, aisialdi mota konkretu bat bultzatzeko helburu daukiela, eta horbe hausnarketa izen biko litzakela pixka sakona, zentzu horretan. Bai, ez dut esan erakutsi behar dutenik posta elektronikoa, baino bai, erabiltzen badute ez dakit realitatea egotea. Osea, modu sortzailean erabiltzeko aukera ematen digula, ez, teknologia, eta ez zentratzea, hori sare sozialetara, nahi nuen zentzu horretan. Batetik, badidez lanerako, eta bestetik, beste modu batean, ez, modu sortzaile batean erabiltzeko aukera hori ere eskaintzeko. Bueno, ni bukatzeko esan egon diela, ez? Galderak eta hemen egon dien galderetatik bai ikastola moduan eta ardura pedagogikotik jasotzen dutela badagoela ardura bat ez da ezagutzeko guraso eta hezitzaile moduan zer dagoen, bai? Eta nik hori be banauko buruan eta batez be euskeraz zer dagoen. Orduan, nik ez notzen emungo hemen bukaera, bai ikastoliak uezikin hasi dagoen karlan honetan eta pantailen inguru honetan, eta guraso prest bazaz eta ikusitxe egunan izen emaki eta galderan tonu ez da,
bai ingo nitxun tailer desberdinek edo zerbait, ez? Gure kezka horrek azebetetzeko eta gure edukien Tetris horretatik arateu jateko, ez da? Orduan, konpromiso hori hartzen du eta jasotzen du. Ze nik uste gero hemendik jasotzen da guztia, arrazonamenduen beritzuari pasau bidala filtruetatik gero hori errealitatera emateko, ez da? Hau eskou sentitzen, eskou borondaki jarten, bali jakineike teoria mailan gauza asko, bai? Eta guri ikastolan bepazetarako askotan, ekartzen ditugu txarla, soilak ez da txarlak, ez? Ez da hona sare sozialak edo drogak eta alkoholak, baina hori izko pasetan beste filtro batetik, ez bada pasetan emoziotik, ez bada pasetan bizipenetik, ez da inora jaten. Ez dituleke arrazonamenduan, teoria mailan dano dakigu zer dauen ondo eta zer dauen txarto, baina gero jarraitzen dugu drogakin arazoekin, sare sozialetan arazoekin eta guzti hori. Guk hor bai ikastola moduan itzen du apostu proiektuekin, proiek deitzen zuguke momentu honetan, itako badiek proiektuak ikasleak eurak bizitzen dabienak, bai? Proiektu horren bitxartez bizitzen dituzte gauza asko. Momentu honetan adibidez 5. mailan batuko egitasmo pedagogikoan 5. mailan osasuntu behar deitzen den proiektu badau, eta 2. DDH-en Addict Off deitzen den beste proiektu bat, ni amanaz, momentu honetan 2. DDH-koa, eta beste modu baten bizi daude. Ez da txarla soil bat, bai? Nire alabiak behar izan dau bideo bat, bere buruai erakusteko zer dan ondo kudeatzia gauza guzti honek, ez da? Orduan, beste modu bateko bizipena die. Guri, 6-10 urte bitarteko gura egitasmo pedagogikoari dakorren urtean toketarako proiektuak diseinatzia, pista asko jaso ditut, bai, zuen aldetik, bai gurasun aldetik, guretako oso aberazgarri zera, zuek adierazpi ezintzu dien zuen kezkak eta esker bizi dozuen, eta, proiektu horretarako ideiak, jasotzia, importantea da holan bizitzeko. Ez da izen behar ditu, hitzaldi ero jardunaldi batek. Eta, bukatzeko, zen ikusko jaurtu edala, elkarrera monbijakola, nik ez da galdera, zalantza, proposamen bat ez da izan da, baina nik bai botatzen da faltan, igual ez ezagutzen da ikastolan aldetik, Marko Sartzau bat bai ez, mobilen eta erabilera, harritzen hanko ikustiaz, ikasleak mobilak endezela eskolara, harritzen hau askotan alaban jatu ziren, ez ezka irakasleak aukiden da telefonua, eta ez ezka gaur ditu eta alabiak gauzen nien gela, orduan dik hor bai, ez dakitze puntutan da honin da edo ez dauen, eta uste hor da berla ez, erasoen partea, zandela eskuntza komunidade guztizan lana, baina hori ez, gauza praktikuetan eta gai, falta dela marko bat edo dira gire impresioa. Zure inguruen arduradun asko gazen ikastorako, bakarri baina jasotzen dut danok aportazio hori eta nietako importantia eta eskerrak emuteziko lan ari gaztiarren. Eta nik nire aldetik eskerrak emutia batez bertaratu zarien hori, streaming bidez jarraitzen egon zarien guztioi, eta jardunaldi hau posible izatia, bideratu duzuen Amaia, Raquel, lantxo desberdinak inditxugune guztione aldetik, eta batez behiozu, teknikarixak, goi esateko, eta, hau, hasiera bat bakarrik izatia espero dut, eta jarraipena dut. Eskerrik.